hori da, bai. Ados, baina mirariak ere ez ditula egiten. Ez, hori da. Vale. Ez, ongi da, eta badakigu, ze gauza hauek beti gero eukitzu beste ondorio bat. Akaso bai gizakiarentzako on izango da, baina material horrek marrazoari kalterik eragiten dio, ze ekologistak ez dira pozeke ongo. Ez dut uste. Ez dakit, nik ikusi nundula gutxi txinatarrek asmatu zutela txaketa bat labankadak ez sartzeko. Antzeko izango dela material bat, ez egiten biguna da, esan nahi dute txaketa zen. Eta orduan labankadak ez puntak ez dira sartzen. Tope egiten dio. Eta nik uste dute antzeko zerrer izango dela pentsatzen dut. Ez dio uzten sartzen, golpia jasoko zu berdin, baina ez da labaina sartzen, hortzen zu. Eta nik uste dut hortik jongo dela, segurazki bai. Ez dakit, material honen izena uste duela Kevlar, eta ikerketa aurrera manduenetako bat, Charlie Hubeners, Flinders Unibertsitateko marrazo ekologiako taldea da. Hau da, talde ekologikoak ere bertan sartu daude, beraz, pentsatu nahi dut, denen onurengatik begiratuko zutela hau egiterakoan. Jakineko nuke nola testatu den material hau, zeguneren batean testatu barko zen pertsona batekin. Begira, hori ez dakit. Imaginatzu ez... Marrazoekin bai ikusi dutela eta marrazoekozka egin dutela materialari eta bar, baina ez dakit pertsona bat jarri den... Egin barko zen, bestean nola frogatuko duzu bere eraginkortasuna. Ez duzte maniki batzuk esango nuke... Ja, igual maniki bat. Imitatzen dutena, alagokin probatu. Baina uneren batean egin barko da... Zu nahi zu albizte entzun pertsona sartu zena. Hori da. Eta batez ez zenbat kobratuko luken. Nahiko zenuke? Ez dut uste. Niri ez da milioi bat batuta ere. Milioi bat engatik? Ez. Akaso material ezagun izango da hemendik aurre Euskal Herrian ere, urek berotu ala, pentsatzen da marrazoen presentzia ere areagotuko dela gure uretan datozen urtetan, eta segitzen balin badu gainera alako aztegi hauek egiten getarian bezala atunak azteko eta bar, ni marrazo izango banintz. Etorriko zinak, bai. Falta zegula desente udararako, bakigu iraia ez dugula ondartzan ikusiko. Arraro izango litzateke. Baina kendu foi hori. Nik ondartza asko zere gehiago nahiago dut. Bai. Niri ondartza gustatzen zait, itxaso gustatzen zait urrutitik ikusteko. Ni bako zertan zaidan igerilekoarekin? Ez da obsesioa, baina ez da nazke matea dela, baina beti asko pentsatzen dut zer nolako eremu txikia den, zenbat jende sartzen den barruan, eta ja ez da pixagatikan bakarrik, krema, izerdila... Ja, hori da. Kloroa bere ere askotan kloro gehiagidaka. Bai, jartzen bazara pentsatzen, ez dakit, xehetasun guztietan bai itxason eta igerilekoan uste dut ez da baten enintzara sartuko. Baina, aukeran, nahiago dut igerilekoa. Akizki guztentu dian iraiaren gustuak, oinatz barkatu ez dut galdetu, baina gaurko zoz interesgarririk baduzu? Ez, nik interesgarria komentatu txaketana. Ez aztu gainera, ez aztu barkatu, ez kezkatu esan barrunan aztena, eta nik ere neko astelen motela dakat. Ez kezkatu, ikerren parte hartzea badugulako, ez dugu gaur hemen gurekin, baina zerbait utziko digula bakigu bai. Egunon ekipo egunon entzule, astelena martxan, astelena abiatu du da, eta, ostras, honetxearin gora begira, eta zerua Oskarbi, eta egoa izea. Ara, oso bak ere gertatzen dira. Bada kantu bat aurreko astean atera zena, eta disko bat plataformetan ez dagoena, baina saltzeko eta erosteko aukera badagoena, eta hori aipatu nahi dut, benta handi, Monsieur Le Crep, Juancho Arakamaren lan berria, epe bat hasiera batean, zazpikatu dituelako, baina hori A aldean da, ze B alde bat ere badu, eta B aldean MLS kantua agertzen da. MLS 2008ko urtarrilan agertu zena. Hasiera baten egun bertsuan kaleratu zena, eta haze sona izan zuena kantu horrek. Kontua da, gaur Juancho Arakama gurean izango dela, eta beste single bat ere kaleratu zen Handsome Easy, eta hoxe bera luzatzen dizuet. Astelen honezan, eta animo, ja egun bagutxeago geratzen data. Hey, yo, man, you coming to the club? Monsieur Le Crep is in the town. Everybody wants to come around.
Bueno, utziko dugu, Mersi Lekrepen zatitxo bat gehiago, baina ez usteko eman digula gaur Ikerrek. Juan Txarakama musikarian ez galtzeko modukoa entzungo dugu, eta Ireia Kambra, oinez azpuru, mila esker eta bihar arte. Bihar arte. Bihar arte, jo. Gaztainaga janso bizi, beute gugan ez daudenak beste kaldala bizi. Bihotzeko batek emanda edo min biziz, lakiaka denon zaila xike isi. Kendu txapela, burua dantzan jartzeiat lowrider bat bezela. Batzui aztu zaie beste batzui esker daudela. Denbora azkardi joan edadekin, nastu zaizkit azken aldin gau pasak da gau belak. Bilatzen juntzaizkit espuelak, biltzetut zepelak, jasotan hau epelak, enaizelako epela. Atzota gauratzetik entropela, ez dau indanetzat trokela, nolako eskola lako kela, mafela. Buruk ez dauka nahi ezin heldu lepotik, ustu palanganak eta jantzi berokik. Let's go kid, askatu aize potik, you hear that sound? Mercy Lekrepi's in the town. Everybody wants to come around. He's got that champion sound. Esa ya solako bat non da. Esan ziten amak aspaldi, zertako hainbeste rima hainbeste esaldi. Labur bildu seme eta esan dena mierda bat dala. Irriparrez esan nion arrazoia zeukala, baino amanik ez dut musika ikiten nikitet txala. Palos chavales, palas chavalas, parranda zale, martaka zale, notaka palen, botata bale, metele, bokako di cardinale, originale, pecorino ta guanchale. Dale Juan, dale, ezer berrik ez, por alegrías con mis chiques, ma flow de sickest, soy tan viejo que pegaba en las paredes los stickers, gelditu HT eta nuklearrikez, dale al speaker, keep clean la cuisine, ez dauzu bezelako inor universo guzin, jarri babarrunak egosten zutxikin, da zerbeza freskatzen, ospatzau. Mercy Lekrepi's in the town. El niño chakra y la casia en el building. Everybody wants to come around. Beti bizirauten simauran elba sinkin. He's got that champion sound. Saiatzen nahi da baino zepena ezin din. Esa ya solako bat non da. Mad combination kanuto eta keita, arroio Ibsen ta Lekrepe kanute eta keita. Egia esan dasko zobeto nau eseita, urte batzuk baieia ez dauzketela hogeita. 1984 the fucking nine, enaizoitzen oietik jeikitzen on time. Espaldi maiz altxatzen nik ezin goñat iraun, baino alare torri naun. Mercy Lekrepi's in the town en la city, Donosti titi, mucho guayón, poco graffiti. Herria juntza jogirik etorrien tokitik, diru azkardi joa gu poliki. Aldatua giro azken bolatan, ta ez dakit nik nolatan. Turista baino txaiago daunago senkolatan, ez da josten olata, ola relato bat nolatan. Hainbeste hotel dauden hiri baten daude hainbeste kalen botata, kola y plata, eneko goia lotu ondo zure korbata. Ezin esan ez dezunik irabazi soldata, parke tematiko baten alkatea zeata, plata y coca, la vida loca, yey. Botalle su vistazo bat Donostiko kalei. Mucho madero, mucho guiri, pero poca ley. Mucho gabacho que ha venido a ver a Roca Rey. Lo que no te cuentan de Donosti seguro. Informazioaren aria naiz irratian. Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Hamasek lehen 7 baituak itzuli berri ditu eta baitu gehiagoren itzulera ere gauzatuko du. Une honetan Jan Junisen bertan astear den ekitaldian. Oraingoz behintzat ikus dezakeguna da, plaza bat aulkiz beteta, bertara ere bertako bizilagunak sartzen doaz, aulkiz beteta dago plaza hori eta txaleko horia daramate antolatzaile itxura dakaten pertsonak. Baita ere, ikus daitezke irudi hauetan 2 ibilgailu eta autobus bat gurutze gorriarenak aurre ikusten dena da, bertan sartuko dituztela, orain artean Hamasen kontrolpean egon diren pertsonak eta irudi deigarri bat ere bai Gazak bizi duen errealitatearekin. Ikus daitezke ere, albo batean nola igeltxero batzuk bazeuden etxola bat konpontzen, alboko eraikinak ere txikituak daudelarik. Egoibel Ategi, zer baieztatu dezakegu oraingoz behintzat itzulketez, egunon?
Egunon pegi, egunon entzule guztiei baita ere, Hamasek bizirik dauden 20 baituak bildu ditu eta gurutze gorriaren bidez bideratuko ditu itzulketa horiek 3 puntu ezberdinetan. Jarraian, hildako 28 baituen gorpuzkiak itzuli beharko ditu. Erregimen sionistak berriz 2001 preso palestinar itzuli beharko ditu, gaur gorkoz argitaratu gabe jarraitzen du askatuko dituzten presoen zerrenda, baina baieztatu dezakeguna da asedutakoen artean ez dela Marwan Barguti Alfatako buruzagi historiko izango pegi. Datu hori ere aintzat hartuta esango dugu ere dagoeneko hasiak direla laguntza humanitarioa Gazan sartzen bertako herritarrak etxera bueltatzen diren bitartean. Gurean berriz, Falange Espainolak Gasteizen ospatu du hispanitatearen eguna duela 89 urteko diktadura sustengatzen dutenen aurkako istiluetan ere 19 atxilotu izan dira. 50 laguneko taldea elkartu du Falange Espainolak uneoro poliziak babestuta egon dira. Beraien presentziaren ondorioz Arabako hiriburuko erdigunea itxi zuen poliziak bizilagunekin lehen tentsiuneak izan ziren eta ertzaintzak talde fasistaren aurka protestan joan zirenen aurka kargatu zuen. Maider Etxeberria Gasteizko alkate sozialistak istilu hauek arbuiatu ditu eta eskerrak eman dizki ere bertan izan diren poliziei. Ricardo Ituarte segurtasun sailburuordeak esan du gertakari oso larriak izan direla. Oso gertakari larriak dira, elkarbizitzaren aurkakoak, eta ez dute lekurik gure gizartean. Zoritzarrez, fasista talde batek deitutako elkarretaratze batek fasista euskaldunen erantzunarekin egin du topo. Donostiako Maria Immaculada ikastetxea hotel bihurtu dezakete. Gros auzoan 2021 urtetik itxia den komentu eta hezkuntza zentroaren etorkizuna bozkatuko dute tokiko ondarearen kontseiluan. Hotel eraiki asmo duten sustatzaileek 2 proiektu aurkeztu dituzte. 118 eta 78 logela izango dituzten 2 hotel eraikitzea eskatu dute. Baita ere 3 pisuko eta 228 plazako lurrazpiko aparkalekua. Eta Macronek lehen ministro berri zendatuari Sebastian Lekornuri profil politiko eta teknikoak uztartzen dituen gobernua osatu dela esan dio. Lekornuk baita pisu astuneko zenbait politikari ezagun mantenduko ditu, ala nola Jegal-Dagmanan Justizia Ministerioan mantentzen da eta Rashida Dati kulturan. Hain zuzen ere, biazkoen inguruan piztu daia da polemika, izan ere hainbat iturriren arabera, ministro den bitartean helburu elektoralak alde batera uzteko eskatu hemen dio Lekornuk Dagmanini. Rashida Datirentzako zeharkako mezu izan daiteke ere, jakina baita Datik Pariseko alkategai izateko duen interesa. Eta kirol kontuetan, Baskoniak Real Madrili irabazi dio etxean 105 eta 100. Hala da bai, partida hasiera kaskarra izan zuten Gazezarrek, 18:34 ere galtzen joan ziren. Aldea Murrizu eta gainerako 3 laurdenetan nagusitu egin zen eta Endesa Ligako bigarren jardunaldian garaipena lortu du. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepietan bada nabarmentzeko jazerarik? Bi kontu aipatzeko, pegi lehenik eta ben Bilbo handian, ohiko europilaketak osatu direla, zehatzago Bilbo, Barakaldo, Leio eta Galdako inguruetan, eta baita ere ohartaraztea kamioi baten matxuraz Bizkaia 625 errepidean, Laudion bertan errepidea itxita dute norantzabietan, eta desbideratzeak behar bezala zehaztuta daude A78 eta A25-22 errepidetatik. Adibili bertatik ira berri izanez gero, eguraldiaren nondik norako guztiak, Ikerri Berluzeak. Asteari ekiteko eguraldi nahiko egonkorrarekin jarraituko dugu, baina ez egonkortasun puntu bat iritsiko da egunaren bigarren zatian. Goizean, hegoaldean, lurraldearen hegoaldean, bereziki Nafarroa hegoaldean, hodei baxu batzuk agertuko dira. Hala ere hodei hauek ez dute inolako ondoriorik ekarriko, ateri eutsuko dio eta giroa lasaia izango da. Aldiz, ipar partean zerua nahiko burdin mantenduko da eta goizean eguraldi eguzkitsua izango da. Arratsalde partean oraineken ere hodei batzuk geratuko dira lurraldearen barnealdean, baina bereziki ekialdean Pirinio inguruan, eta bertan ez da baztertzen egunaren azken orduetan zaparrada isolaturen bat botatzea, baina probabilitatea txikia izango da eta gehienean ateri eutxiko dio. Gainontzeko lekuetan ateri egongo da eta giro lasaia izango da, eta geroz eta iparralderago, geroz eta zeru garbiagoa izango da. Berriz ere goizean hego-ekialdekoa izan nagusituko da, arratsaldean ipar-ekialdekoa. Temperatura minimoek gora egingo dute, koska polita gainera, minimoak 10 eta 15 gradu bitartean errendituko dira. Maximoek aldiz koskatxoa baina behera egingo dute, Kantauriar isurialdean 21 eta 26 gradu bitartean errendituko dira, 25 gradu bitartean errendituko dira maximoak, eta hego isurialdean aldiz 22 eta 24 gradu bitartean, temperatura freskoenak edo kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz Kantauriar isurialdean barnealdean, baina bereziki Bizkaian. Joarra Izpura teknikan, urriak 13 da, astelena. Informazioaren aria.
Goizeko 8:06 direla une honetan baieztatu dezakegu, Hamasek lehen 7 bahituak itzuli dituela, horixe bera baieztatu du Israelgo prentsak, baina baita ere dagoeneko gurutze gorriak eta Israelgo armadak ere. Une honetan lehen 7 bahitu horiek gurutze gorriaren esku daude eta segituan ere Israelgo defentsa indarrengana helaraziko dituzte. Baieztatu dituzte ere nortzuk diren pertsona hauek eta besteak beste bada mutil bat Novako musika festivalean urriak 7 segurtasun lanetan ibili zen pertsona bat, ala baita ere soldadu gisa Nahaleko kibutzean hartutako beste mutil bat. Hauek ez ezik, gainontzeko bahituak ere bestelako 2 puntu ezberdinetan entregatuko dituzte eta une batetik bestera Jan Yuniseko entrega ere burutuko dela baieztatu dezakegu. Horixe bera dago nazioarteko agentzien zuzeneko streaming seinaletan eta aipatuko dugu bereziki Jan Yunisekoa, zer ikusten ari garen une honetan. Bertan ikus dezakegu plaza antzeko bat eta bertan herritarrak eserita daude, berariaz entregarako prestatutako eta jarritako aulki ezberdinetan, baita ere inguruan ikus daitezke gurutze gorriaren bi todoterreno eta baita ere autobus bat, aurre ikusten da bertan sartuko dituztela pertsona hauek eta lehen sarreran nabarmendu dugun bezala ere, txikitzearen zantzuak ere ikusten dira irudi hauetan, edota ikusteko aukera ere izan dugu igeltxero batzuk nola ibili diren inguruan ere konponketa lanak egiten. Une batetik bestera gertatuko da itzulketa hori, horren berri emango dugu, baina akordioari dagokionez ziurtzat eman dezakeguna ere bada Hamas eta Israel baitu eta atxilotuen arteko trukearen antolaketan murgilduak egon ostean dagoeneko abian direla itzulketa horiek. Hala da Hamasek bezirik dauden 20 baituak bilduta ditu eta gurutze gorriaren bidez egiten ari da itzulketa horiek, Pegik aipatu bezala, 3 puntu ezberdinetan. Hildako 28 baituen gorpuzkiak itzuli beharko lituzkete ostera. Erregimen sionistak berriz, 2000 bat preso palestinar itzuliko ditu, gaur-gaurko argitaratu gabe jarraitzen du askatuko dituzten presoen zerrenda. Eta hasi dira ere laguntza humanitarioa Gazan sartzen, bertako herritarrak etxera itzultzen diren bitartean. Hautsi eginda Israelek inposatutako blokeoa, berariaz eragindako gosetea, milak hildako eta osasun baliabideen falta, su-eten akordioaren bitartez amaitu da hein handi batean behintzat. Lehen jakiak lortzen hasi dira gazatarrak eta horrekin poza ere heldu da askorentzat. Bada Hamas eta Israelek baituen itzulera adosten zutelarik milaka lagunek su-eten probestu dute beraien etxetara edo hauek zeuden eremuetara itzultzeko. Al-Gajera News Egiptoko telebistakateak baieztatu du larun bat kamioik zeharkatu dutela muga, su-eten akordioak dio, egunero 600 bat kamioi heldu beharko liratekela Gazako zerrendara. Larun bat gauerako 500.000 lagun inguru barkatu Gaza irira bueltatzen ari ziren, askok xeatuak topatu dituzte beraien etxe bizitzak. Eta hondakinak kentzen hasi dira, Egiptotik sartu diren honde makinen laguntzaz edo askotan euren eskuekin. Hondakinen artean 117 hildako topatu dituzte jada. Zalantzapean ere dago Zisjordaniako egoera, negoziaketen parte diren iturriak beldur dira Zisjordania bortxaz okupatuko dutelakoan Gazako armagabetze fasean. Erronka nagusi ere izango da Gaza eta Zisjordania batuko dituen konexio bat eraikitzea. Eta testuinguru honetan ere Israel Katz defentsa ministro sionistaren iragarpen batek zalantzan jartzen du zer gertatuko ote den lehen su-etenaren ostean. Sare sozialean azaldu denez, baituak itzuli ostean, Israelen erronkandia Gazako Hamasen tunela guztiak suntsitze izango da, Israelgo defentsa indarrek eta Ameriketako estatu batuek ezarriko duten gainbegiratzen nazioarteko mekanismoen bitartez. Horretarako ere, egun garrantzitsua izango da gaurkoa, propioki Gaza berreraikitzeko nazioarteko konferentzia asteleneko albiste izango dugu, Egipton burutuko den ekitaldiak nazioarteko 30 buruzagi baino gehiago bilduko ditu, tartean
Donald Trump, Pedro Sánchez edota Emmanuel Macron. Israelek ez du bileranetan parte hartuko. Egiptoko presidenteak Gazan nazioarteko indar bat sortzeko garrantzia azpimarratu du Nazio Batuen Erakundeko Segurtasun Kontseiluak legitimatutakoa. Halaber, Al-Sisik ziortatu du, badakizu Egiptoko gobernuburuak Gazako zerrendan dagoen herri palestinarraren sufrimenduari amaiera emango diotela. Horrekin batera azpimarratu du Trumpek egindako ahalegin zintzoak bakea eta egonkortasuna lortzeko. Asmoak asmo, Donald Trumpek esan du bererekitze lanak segituan hasiko direla. You have to get people taken care of first, but it's going to start really essentially immediately. I mean, they're going to have to start by removing a lot of the structures that you see that are down. Air Force One hegazkinetik magnateak baieztatu du ere, gerra amaitutzat eman daitekela. Informazioaren aria. Falange espainolak berriz Gasteizen ospatu du hispanitatearen eguna. Duela 89 urteko diktadura sustengatzen dutenen aurkako istiluetan ere 19 atxilotu izan dira. Espainiar estatuaren batasuna ez dela saltzen, ez da negoziatzen aldarrikatuz Falangeak Gasteiz hartu du. Heldu berritan bizilagunekin lehen tentsiuneak izan ziren eta ertzaintzak talde faxistaren aurka protestan joan zirenen aurka kargatu zuen. 50 laguneko taldea elkartu du Falange espainolak Arabako hiriburuan. Une oro poliziak babestuta egon dira, beraien presentziaren ondorioz, erdigunea itxi egin behar izan zuen poliziak. Bizilagunen eta kazetarien igaro bidea eteten zuen barkatu udaltzen batek zioen, segurtasunagatik itxi zutela bidea. Eta ekitaldia amaitzeko falangistek Cara al Sol bera ere abestu zuten. Ultrek burututako oihu bakoitzak dena den erantzuna izan zuen herritarren artean. Aipatuko dugu baitare istiluen ondorioz 19 pertsona atxilotu dituztela eta 20 ertzain arin zauritu direla. Honek erreakzio guztiz ezberdinak eragin ditu hautetxien artean. Maider Etxeberria Gasteizko alkate sozialistak istiluak arbuiatu ditu eta eskerrak eman dizkie bertan izan diren poliziei. Kike Fernandez de Pinedo, EH Bilduko batzarkideak ertzaintza zoriondu izana gaitzetsi du eta berretsi du ere falangistek duela 89 urte gauzatutako exekuzioen apologia egin dutela. Oso gertakari larriak dira, elkarbizitzaren aurkakoak, eta ez dute lekurik gure gizartean. Zoritzarrez, fasista talde batek deitutako elkarretaratze batek fasista euskaldunen erantzunarekin egin du topo. Ricardo Ituarte segurtasun sailburu ordeak esan du gertakari oso larriak izan direla bizikidetzaren aurka doazenak. Baina esan du ere, fasista talde batek ditutako elkarretaratzeak Euskal fasisten erantzuna jaso zuela. Eta fokua Falangek Gasteizen egin duen ekitaldian jarriaz Gasteizko herri mugimendua gogorakarri du. Faxisten oinarria Euskal Herriak duen nazio izaeraren ukazioa dela eta aske antolakundeak elkartasuna adierazi die atxilotutakoei eta baita zaurituei ere. Gure kaleetan duten sostengu eta impunitatea indarri represioengatik ez ezik. Eta aipatuko dugu baitare, urriak 12 hau alderdi politikoek nola bizi izan duten irakurketa guztiz ezberdinak izan dituzte. EH Bilduk esan du Euskal Herriak ez duela ospatzeko ezer. Gaur urriaren 12 da eta Euskal Herritarrok ez daukagu deus ospatzeko. Gaur Espainiako estatuak aldarrikatzen eta oroitarazten duena proiektu atzerako. Arkaitz Rodríguez EH Bilduko ekintza politikoaren idazkariak nabarmendu duenez urriak 12 ez da elkartasun ala mestizaje egun bat, herrien opresio, kolonialismo eta ukazio una baizik. Alderdi sozialistarentzat Guardia Zibila izan daguneko protagonista. PSNeko ordezkaria Guardia Zibilaren ospakizun ekitaldietan izan dira Iruñean. Maider Etxeberria Gasteizko alkateak eskerrak eman dizkie gorputz militarrean parte hartzen dutenei Sansomendiko kuartelean. Bertan izan da ere Marisol Garmendia Espainiar Gobernuaren ordezkaria Euskal Autonomia Erkidegoan eta PP guztiz bestelako lehentasuna izan du urriak 12 honetan. Hego Amerikako komunitateari begira jarri da Javier de Andresek harrera egin die Hego Amerikako herrialdetako banderak zituzten pertsonei. Hoy os recibimos, en otro tiempo fuimos nosotros los que viajamos a América. Nos sentimos próximos porque nos podemos comunicar, porque conocemos y tenemos una historia común. Y eso es lo que nos hace hermanos. Azkenik, UPNerentzat lehentasuna Borboi familia gurtza izan da. Madrilen izan da, Kristina Ibarrola, sare sozialetan idatzi du, plazerra izan dela Madrileko desfile militarraz gozatzea eta bere maiestateak erregeak agurtzea. Informazioaren aria.
aipatu beharra dugu. Baita ere Donostiako Maria Immaculada ikastetxea hotel bihurtu dezaketela. Gros auzoan 2021 urtetik itxia den komentu eta hezkuntza zentroren etorkizuna bozkatuko dute tokiko ondarearen kontseilua. 1929 urteko eraikinaren ezaugarririk garrantzitsuena bere tamaina dugu. 1958 urtean zabaldu zuten eta bertan leku hartu dute Maria Immaculadako mojak ala Maria Immaculada ikastetxeak berak. Mojak 2013 urtean joan ziren, Eliza 2020 urtean itxi zuten eta 2021 urtean bertan bera utzi zuten ikastetxea. Ondorio zutxik gelitu zen eraikina eta hau hotel bihurtzea erabaki dute batzuk. Arazoa eraikinaren fatxadak eta eliza dira, hiriko ondarearen babesa dute eta udalak bertan bera utzi zituen lanak eraikinak zuen lanbide heziketaren atala mantentzeko helburuz. Orduz geroztik 4 urte pasa dira, baina hotela eraiki asmo duten sustatzaileek 2 proiektu aurkeztu dituzte eta bihar eztabaidatuko dira tokiko ondarearen kontseiluan. Sustatzaileek 118 eta 78 logela izango dituzten 2 hotel eraikitzea eskatzen dute, baita ere 3 pisuko eta 228 plazako lurrazpiko aparkalekua. Eraikinak D graduko babesa du, teorikoki bertan bera gelditu beharko litzateke hotelen eraikuntza beraz. Dena den, sustatzaileek legearen zirrikituak baliatu nahi dituzte. Eta Euskal Herriko albistei dagokienez ere, parapentean ari zen pertsona batek Baizabako Lakartxela mendian istripo izan eta helikopteroz eraman behar izan dute igande honetan Iruñeko ospitalera. Nafarroko SOS larrialdiak erakundearen aburuz, eguerdiko ordubiak aldera izan da istripoa, 55 urteko gizonezkoa da zauritu dena, suhiltzaileak, foruzainak eta larrialdi zerbitzuetakoak joan dira istripoaren lekura eta helikopteroz jeiste erabaki dute, Belagoako heliportora lehenbizi eta bertatik ambulantziaz hiriburura. Sebastián Lekornu, bigarren aldiz hautatutako lehen ministroak profil politiko eta teknikariak uztartzen dituen gobernu osatu duela dio, baina ikusteke dago honen bideragarritasuna. Lekornuren arabera, gizarte zibilaren eta eskarmentu handiko profilen eta parlamentari gazteen arteko nasketa da, berak proposatu duena, eta aurrekontuak aurrera ateratzeko ardura zaila izango du. Gaur, 12:00 ere, agerraldia gauzatuko du Asamblea Nazionalean, izen berriak agerri dira bere gobernuan, baina baita makronismoaren izen ezagunak ere. Ministerioetan izandako aldaketa nagusien artean pegi nabarmentzokoak ditugu, Logan Núñez, Pariseko polizeko prefektua, barne ministro izango dela. Núñez Bruno Getelier, kontserbadorearen ondorengoa da, aurreko gobernuaren osaketari egindako kritikek Lekornuren dimisio eta krisiaren azken astea azkartu baitzituzten. Lan ministro izandako Kazegin Votran, defentsakora pasako da, barkatu, eta aldi berean, Jean-Pierre Fagandu, SNCF Tren Konpainia Nazionaleko buru izandakoa, lan ministro berri izango da. Roland Lescure, makronista, ekonomia ministro bezala jarraituko du, eta arena izango da aurrekontuen negoziazioa abiatzeko premiazko helburua, gehiengorik ez zuen Asamblea Nazional batean. Jean-Noel Bago zentrista berriz, gobernuko atzerri ministro mantentzen da. Profil teknikoa dute ministro berrien artean, Eduard Gefray, goi funtzionarioa, hezkuntza ministro berria dela esan dezakegu, edota Monique Bardou, V-Bikoitza F erakunde ekologistako presidentea, trantsizio ekologikorako ministro. Lekornuk baita pisu astuneko zenbait politikari ezagun ere mantenduko ditu, ala nola, Geraldakmanen justizia ministerioan mantentzen da eta Gasida Dati kulturan. Hain zuzen ere, bi azken hauen inguruan piztu daia da polemika, izan ere, hainbat iturriren arabera, ministro den bitartean, helburu elektoralak alde batera uzteko eskatopen dio Lekornuk Dagmanini eta Rasida Datirentzako zeharkako mezua izan daiteke ere, jakina baita Datik Pariseko alkatega izateko duen interesa. Logan Panifu, Oksitan Erraberiz, parlamentuarekiko harremanen ministro izendatu du Lekornuk. Frantziar alderdi sozialistako disidente honek asamblean gehiengoa duen oposizioarekin oreka bilatu nahiko du. Ez dago argi ordea, babes hori ezkerrerantz edo eskuinerantz bilatuko ote duen. Ikusi beharko da gobernu honek zer nolako etorkizuna izango duen, dagoeneko baieztatu dezakegu, Mari Le Pen Asambleen Nazional alderdiak zentsura mozia aurkeztuko duela eta berdina egingo du ere, Melentxonen
Frantzia intxumituak. Eta nazioarteari dagokionez ere, esango dugu, 2022 geroztik, banda ezberdinen artean dagoen bortizkeria maila altuagatik, 16.000 lagun hil dira Haitin. Bandez gain, poliziaren partetik hauen aurka egiteko erabiltzen ari den indarkeriak ere hildako asko utzi ditu, eta UNICEFek adin txikikoetan jarri du fokua, albo kalteko biktimak baino askotan helburu diralako. UNICEFek izen abizenak jartzen dizkie Haitin gertatzen ari denari, esaterako indarkeria eta impunitatea hain edatuta daude, Ania izeneko neskato bat uraren bilari zela bortxatu egin zutela. Banden arteko indarkeria dela eta 680.000 haur euren etxitatik alde egin behar izan dute. Kolapsoren mugan dago Haiti, UNICEFeko ordezkarien arabera, Nazio Batuen erakundearen esanetan, iaz 1.773 aurren kontrako 2000-tik gora delitu larri izan ziren, haietako 213 hilketak izan ziren, 128 zauritu izan ziren, eta 576 bortxaketa zenbatu ziren gutxienez. Kalkulatzen da 12 milioi biztanle dituen Haitin, 2,7 milioik bandek kontrolatutako eremuetan bizi direla gaur egun. 2025ean 3,3 milioi aurrek laguntza humanitarioa behar zuten eta gehienek gosetea pairatzen zuten. Horrek bizirautera kondenatzen ditu haitiarren gehiengoak, ez eskolarik, ospitaleak gainezka daude, bazterkeria ohikoa da, sexu esplotazioa bezala eta indarkeria eguneroko ogi dute Haitiko estatuan. Kirol aria, naiz irratian. Kirol kontuetan ere esango dugu, Eibarrek eta Castello, golik sartu gabe bukatu dutela Ipuran jokatutako partida. Emaitza honi esker, bi taldek sailkapenaren erdiko aldean jarraitzen dute. Hauek eta gainontzeko kirol kontuak aipatuz gurekin da. Iraia Kamra, egunon. Egunon, neurketako lehen aukera argia armaginak izan dute 3. minutuan Jon Bautistaren eskutik, baina Mellotek baloi atera du gol marraren ondotik. Castellok ere aukera argia izan du 17. minutuan Kalaren bidez. Atsedenaldiaren atarian Maguna Goitiak birritan saiestu du bisitarien gola. Bigarren zatian 53. minutuan epaileak baliorik gabe utzi du Albertok egindako gola jokoz kanpo zegoelako. Ondoren 73. minutuan Kuberok zelaia utzi behar izan du buruan hartuta, Lukasekin tupuste eginda eta 87. Aranburu garaipenaren gola egiteko aukera oso argia izan du, baina buruz egindako errematearen gora jontzaio. Egin dutela lan izugarria, zati partidu oso zai izan da, nik uste gehien exigitu dugun arerio izan dela, ligan, eta oso ondo zeto zen, gol asko sartzen, partidua birazten. Azpimarratzeko da, ondo egon diran gure defentsak, zati azkenean beraiek aukera izan dituzen, baina guk ere oso ondo murriztu ditugu horiek, eta gero gure aukera onak izan ditugunak ez ditugu sartu, eta hori partidu hauetan, batzuetan sensazio izan da gaur, lehenengoa sartzen zunak partidua ematen zula. Futbolan ere, Real Madrilek 1-4 jipoitu du Atletik San Mamesen ia 10.000 zaleren aurrean Efe-ligako 7. jardunaldian, zurigorriak azken aurreko postuan utziz. Partida hasieran Atletikeko neskek izan duten intentsitatea apaltzen joan da minutuek aurrera egin ala, 20 minututan 2 gol egin dituzte madrildarrek eta bilbotarrik ez dute reakzionatu. Partidaren amaieran beste 2 gol jaso dituzte. Ez garela ondo sartu partidura, 2 gol horiek min handia egin digute. Egia da gero gure aukerak izan ditugula, baina azkenengo metroetan ere finura hori falta zaigu. Uste dute guztiok sinitxu dugula, berdinketan, edo azkenengo minutuetan aukerak izango genituela, baina 2 gol horiek guztiz amaitutzat eman dute partidua, eta horiek ere min handia egin digute. Eibarrek azken minutuetan irabazi du Teneriferen aurkako partida, denboraldiko partidarik biribilen egin dute Armaginek Kanaria aldean eta Carmen Alvarezek 86. minutuan egindako golari esker eskuratu dituzte 3 puntuak. Bestalde, saskibaloian Baskoniak Real Madrid irabazi dio etxean 105 eta 100 puntu. Partida hasieran kaskarra izan dute Gasteiztarrek 18 eta 34 ere galtzen joan da. Aldea murriztu eta gainerako 3 laurdenetan nagusitu eginda eta Endesako Liga 2. jardunaldian garaipena lortu du. Atsedenaldira 59 eta 58 galtzen iritsi dira Baskoniako jokalariak eta Galbitiaren taldeak azken 3 laurdenetan asmatu dute lehen laurdeneko jipoia irauli eta modu vertikal eta zuzen batean erantzun diote Real Madrili. 75eko berdinketa izan da momentu batean, baina Real Madrilek 75-81 jarri du aurretik markagailua. Erreplikan 9 puntuko partziala esartu dio Baskoniak eta puntu bakarrera irabazten jarri da. Amaierako minutuak berebizikoak izan dira eta garaipena etxean geratu da Saski Baskoniarentzat.
Eta Bilbao Basketek denboraldiko lehen garaipena lortu du Burgosen kontra 85 eta 85. Bigarren laurden bikain batek 27-10 partzialarekin Bilbao Basketen garaipena bideratu du. Maila zigo berria den Burgosen aurkako norgehiagoka ezin hobeto aprobetxatu du talde bizkaitarrak garaipena eskuratzeko. Bigarren laurdenean 27-10 partziala sartu dio Bilbao Basket eta Melwin Pantzarren gidaritzapean esfortzua ongi bideratu dute. Atxeden aldira 54 eta 35 markagailoarekin iritsi dira. Ondoren, Bilbotarrak erlaxatuago atera eta Burgosek aprobetxatu du aldea murrizteko. Hala baina arriskua ikusterakoan jarrera aldatu eta garaipena lortu dute. Nabarmentzekoa Bilbao Basketeko 5 jokalarik 10 puntutik gora sartu dituztela. Eta Kuntxabank Araskik mendean hartu du Lointek Gernika denboraldiko lehen Euskal Derbian. Partida oso parekatuan Made Urietaren taldeak 58-55 garaitu du Lointek Gernika Bizkaia Mendizorrotzako kiroldegian jokatu den bigarren jardunaldiko Euskal Derbian. Oso partida parekatua izan da eta akatsak garesti ordaindu dira. Partida amaitzeko 14 segundu falta zirenean 3 puntuko aldea zuen Made Urietaren taldeak Lointekek 3koa sartzeko ahalegina egin du, baina garaipena etxekoek eskuratu dute azkenean. IDK Euskotrenek berriz galdu egin du Valentzian, 3. laurdenean markagailuan aurretik jartzea lortu dute Gipuzkoarrek, baina ondoren bere egin du nabarmen eta garesti ordaindu du. Valentziak harrapatu egin du eta erabat nagusitu da azken minutuetan 79-54 izan da markagailua. Eta azkenik pilota kontuak Bakaikoak 22-21 irabazi dio Zabalari Lautzerdiko final laurdenetako ligaiskan. 1-9 eta 6-14 galtzen joan ondoren, Etxarri Aranazko pilotariak partidari buelta matea lortu du, behin bakarrik jarri da markagailuan aurretik 22. tantoa egiteko hain zuzen. Niretzat horretzaren politia ez, esan dizuan bezala, berak abantaia handia zuen, baina nik ere ikusten nuen oso zegoela, eta tantuz-tantu joan barra zegoela, eta azken finean alaxe egin dut eta eskerrak ongi atera. Zabalak ez du baliatu 8 tantoko aldea eta azken jokaldian irabazi dio pilotari Etxarriarak. Fisikoki hobeto heldu da Bakaiko Ademaren azken minutuetara eta amorerik eman gabe egoera irauli eta partida irabazi du Lekunberrin. Maialen Etxegarai eta Enaraga minde nagusitu dira 2025ko 3 hiriburuak txapelketako finalean. Partida zirraragarrian 17-22 garaitu dituzte Goiuri Zabaleta eta Nora Mendizabal markagailuari buelta emanez. Ez gare gustora egon jolasten eta situazio horri buelta ematea ez da erraza, baina gure artean anima gare eta ondo urten da. Guzti hauekin gaditzen gara. Eskerrik asko, Ireia. Eskerrik asko. Eta Ibai Amilategik irabazi du, Getxok hartu duen Bizkaiko bertsolari txapelketako lehenbiziko faseko azken saioa, eta Barakaldon izango den final aurrekoetara sailkatu daia da. Mikel Goiriena eta Janire Arrizabalaga bigarren eta hirugarren gelditu dira urren ez urren. Getxoko musike berri Arrigunaga aretoa lepo bete da asteburuan Bizkaiko bertsolari txapelketako lehen faseko azken saio hau hartzeko bertsolaritzak Bizkaiko eremu urbanoetan ere hartzen ari den pisuaren seinale. Esan bezala Ibai Amilategi izan da garaie 470,5 puntuazioarekin, atzetik gelditu dira Mikel Goiriena 475,5 puntuazioarekin eta hirugarren Janire Arrizabalaga 450,5arekin. Peio Molinuevo, Koldo Muñiz eta Aitor Esteban geldituko ziren atzetik. Gauzak horrela Amilategi eta Goiriena selkatu dira Barakaldoko Lasesarre kiroldegian egingo den lehen bueltako azken final aurreko saiorako azaroren 9 Irune Basagoiti, Onintzain Beita, Lourdes Ondaro eta Xabat Gaiete Beiterekin batera. Aurretik ere final aurrekoetako beste 2 saio izango dira urriaren 26an Zeanurin eta azaroaren 2an Abadiñon. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazuerarik egoi? Lehen aipatu ditugun ohiko utopilak eta hori ez ezaztu, Bilbo handian, baina baita ere berritasunak
Bizkaia 6-2 errepidean izandako matxura horren inguruan, bertan kamioi batek goizeko lehen orduan matxura izan du, dagoeneko baieztatu dezakegu erreietako bat zabaldu dutela, bestea ordea itxita mantentzen da, eta desbideratzeak behar ezetekotan AP68 errepidetik zehaztuta daude. Ados, adibili puntu horietatik igaro behar izan ez gero, eguraldiari dagokionez esango dugu, eguna argitzen ari dela, une honetan, gaurkoan bereziki zeruak nahiko argi izango ditugu, temperaturak epelak izango dira, dagoeneko Donostiala Bilbon 16 gradu dauzkagu, 12 gradu Gasteiz eta Iruñan, 13 gradu Donibane Garazi eta Baionan, Maulen berriz une honetan 14 gradu. Eta aipatzen gabiltza, goiz honetako lehen albiste izan da, gutxinaka ari direla Hamasen baituak itzultzen. Baieztatu da, oraingoz behintzat, 7 baitu, askatutako lehen biziko 7 pertsona horiek Israelen esku daudela, Hamasek ere baieztatu berri du, 21 lagun ere, askatu berri dituztela, eta hor, adi gabiltza, zer gertatzen ari den Jan Junisen, lehen aipatu dugu, pixkator, itzulketa hori irudikatuko dutela, horretarako plaza bat ere aulkiz bete dute, pertsonak ere bertan daude, baita ere ikusten da, jarri dutela, gorri koloreko alfombrantzeko bat edo, ikus daitezke hor, erresistentziatako, fakzio ezberdinetako kideak ere badaudela horratzek aldean, jende multzo bat ikusten da, oraingoz ez dugu argi, zer gertatzen ari den, baina dena delakoarekin, azken ordukoaren berri ere ekarriko dugu, ez kezkatu. Oñatira, udazkena heldu da. Mendi bilbideak Aizkorri Parke Naturalean, Arantzazu, Santutegitik eta Arrikrutz Oñatiko Kobat ikurbil. Eta herrigunean, Euskal Herriko lehenengo unibertsitatea eta txokolate isia, txokolateaz gozatzeko tokia, Gipuzkoa barnealdean bertako ostatuetan edota autokarabanagunean lo hartuta, natura, artea, historia eta gastronomia eskura. oñatiturismo.eus. Bainugela berritzeko garaia dela uste duzu? Behar duzun guztia daukagu. Zeramika, komunontziak, txorrotak, dutxa itxiturak, altzariak eta osagarriak. Denetarik leku bakar batean. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena bainugela mota guztietarako. Bai, Alkainen! 7 dira bekatu kapitalak. 7 Euskal Lurraldeak. 7 bigarren kafearen aurkezleak. 7 munduko mirariak, gure txakrak edota asteko egunak. Askorako ematen du 7ak. Horregatik, gu indartsu gatoz gure 7. denboraldiaz gozatzera. 10:00 12:00 hartu kafea gurekin. Asteleenetik ostiralera naiz irratian bigarren kafea. Neukan guztizen amez bat, beti egoten nintzen, haren bizitan zai, ez dira
baina egun batin ez natzerakuan txantxan gorri bat ikusi nuen gelan da gero beste bat ta beste bat inguratuan nengoen txantxan gorriak gelako zapaian txantxan gorriak gelako zapaian orain herritik mutil bat falta da ez dago inor bere txeko lehioan bazo ilunetan dabile galetan txantxan gorriak bezala orain badu bihozni niño bat eta biegal euriz guztiak bularra du ere gorri kolorekoa eta txantxan gorria da txantxan gorria naiz marzo ilunetan bete zait ametsa bazo ilunetan txantxan gorria naiz bazo ilunetan bete zait ametsa txantxan gorria naiz txantxan gorria naiz egal egiten egal egiten egal egiten egal egiten egal egiten Ez dara konturatzen, iaia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik, organiko gotik, elektronikora pasatzen dira. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Aritzartola, Gabon. Kaixo, Gabon. Dire Hernando Muñoz, Inigo Etxarresistiaga. Gabon. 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 Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika. Hemen daukagu gurekin. Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Josuna Arakistain, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz zaude? Osondo? Bai. Egualdi honekin, eta kantu berri xateratzen, eta... Bai, ez da. Bai, zera ondo. Anari Alberdi Santesteban, Azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo. Eta gauero, 10:00 aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria, egunero, eguerdiko 12 eta laurdenetan, eta gaueko 10:00. Naiz irratia. Egunon, ongi etorri Naiz irratira. Egunon Pegi, egunon entzule. Goizeko 6etan abiatzen du Naiz irratiak informazioaren aria, egunak dakarrenari begira eta aktualitateko protagonisten hitzekin. Onartu behar dute Euskal Herria nazio badela. Onartu behar dute nazio honek baduela hizkuntza bat euskara dena. Eta onartu behar dute nazioek baditugula eskubide politikoak. Eta hortik hasten da eraikitzen omen denek nahi dugun akordio zabal bat autogobernuaren inguruan. Guk identitatea zaratago
mugaz gaindiko estrategiak ikusten ditugula gehiago aukera bat bezala zerbitzu publikoak adibidez eskaintzeko. Osakidetza ikurra, kolore berak, baina ez dire osakidetza zerbitzu zuzenak. Enpresa hortako buru, hor lan egiten duten langileen lanbaldintzak eskasak eta gure osakidetza gero eta aulago. Zabalkigu bai, alderdi batzuetan berdin Ipar Euskal Herriaren egoera ez zela onartzen, baina ezkerren nahi badu irabazia Ipar Euskal Herriuntan gu gira lehen indaga, EH Baikin, eta orduan bat egin behar dugu, bestela ez dugu lortuko. 2019an hauteskunde gau horretan nun entzun genuen agur Ziron famatu ura, hori gertatu eta dolua egin genuen asteburu batean, eta astelenean hasi ginen lanean. Eta lana bai ala bai egin behartzen talde guztiekin PSN barne. Gaina estapenean ziren tendentziak indartuz doatziela, orokorki frantziar politika biziki polarizatzen ari dela, bi ekstremoen artean, eta erdian diren alderdiek, bereziki makronista alderdiek, beren sinesgarritasuna azken finean galdua dutela. Kultura politiko berria behar dugula, politika egiteko modu berriak behar ditugula, herrigintzan gauzak diferente egin behar ditugula, elkarlana ezinbestekoa dela. Politikaren ikuspegi tradizional edo murritz batekiko urruntasuna bai, handitzen ari dela gazteen artean oro har, ez Euskal Herrian, bakarrik gure ikerketa Euskal Herrian egin dugu, baina nolabait mendebaldeko kontu bat da, ez? Eguna jakin beharreko guztiekin abiatzeko informazioaren ariaren lehen edizioa astelenetik ostiralera, goizeko 6tatik 10:00. Naiz irratia. Informazioaren aria, naiz irratia. Goizeko 9:00 gutxi pasat aldu zaigu analisi mailari tartea egiteko unea eta goiz honetan gurekin dugu Begoña Arrasti segituan ere izango dugu hemen Patxi Zabaleta. Egunon, Begoña? Begoña, egunon? Bai, bai, egunon. Zango zaste burua? Ondo, zurea? Ondo ere, bai. Hola. Eta esango dugu, zeuru hau, berezi izan dela, bereziki Gasteiz aldean eta txoko askotan ere, urriak 12, hispanitatearen eguna izan zen igande honetan, eta hain zuzen, aipatu moduan Falange Espainola Gasteizen ospatu du hispanitatearen eguna, duela 89 urteko diktadura sustengatzen dutenen aurkako istiluetan ere, 19 atxilotu izan dira. Espainiar estatuaren batasuna ez dela saltzen, ez da negoziatzen ere aldarrikatuz, Falangek Gasteiz hartu du. Heldu berritan bizilagunekin lehen tentsio uneak izan ziren eta ertzaintzak talde fasistaren aurka protestan joan zirenen aurka kargatu zuen. 50 laguneko taldea elkartu zuen Falange Espainolak, une oro poliziak babestuta egon ziren, beraien presentziaren ondorioz, Arabako hiriburuko erdigunea itxi zuen poliziak, bizilagunen eta kazetarian igarobidea eteten zuen udaltzen batek zioen, segurtasunagatik itxi zutela bidea. Ekitaldia amaitzeko falangistek gainera kara al sola bera kantatu zuten. Ultrek burudako oihu bakoitzak dena den erantzuna izan zuen herritarren artean. Eta istiluen ondorioz 19 lagun atxilotu dituzte eta 20 ertzain arin zauritu dira ere. Honek erreakzio guztiz ezberdinak eragin ditu hautetxeen artean, Maider Etxeberria Gasteizko alkate sozialistak istiluak arbuiatu ditu eta eskerrak eman dizki ere, bertan izan diren poliziei, Kike Fernandez de Pinedo EH Bilduko batzarkideak ertzaintza zoriondu izana gaitzetsi du eta berretsi du ere falangistek duela 89 urte gauzatutako exekuzioan apologia ere egin dutela. Elkarbizitzaren aurkakoak eta ez dute lekurik gure gizartean. Zoritzarrez, fasista talde batek deitutako elkarretaratze batek
fasista euskaldunen erantzunarekin egin du topo. Bada Ricardo Ituarte, segurtasun sailburu ordeak esan du, gertakari oso larriak izan direla bizikidetzaren aurkakoak, esan du ere, fasista talde batek ditutako elkarretaratzeak euskal fasisten erantzuna jaso zuela. Gasteiztik hasiko dugu goizonetako analisi maila, Falange Espainolako 50 bat kidek elkarretaratzea gauzatu zuten, Gasteizko Foru Aldundiaren jauregi parean, eta ez dakit, hauteskundeetan ere orainikan bada aukera Falange Espainola botatzeko, horre izaten dira papeletak, eta ez dakit pixka anakronismo puntu bat ere badirudi ere, neko apur bat anakroniko ere izan daitekela badirudi aukera hau. Zakit, Begoña, zu nola ikusten duzu, aukera hau, edo falange delakoa Gasteizera joan izana? Ni aktu hori, ez? Horretaz lehenengo. Gero burutazio bat hori, olako onartzea edo legalidadean olako taldeak egotea. Lehenengoa, provokazio bazan, hori argi dugu, eta apologia da, egon zan, eta nik uste onena izango zala ez erortzea provokazio hauetan. Ze 50 pertsona, kitxo, kanpotik etorritakoak, gehiengoak imaginatzen dut. Ez erori. Eta hor, nire ustez, hankasartzea da, hori, provokazio horretan erortzea eta istiluak sortzea. Ez bakarrik prentxan ikusi dut, beraz, ez dut informazioa zuzena, nintzen egon, ez? Baina ez dut ulertzen ere, ertzaintzaren kontrako erasoak edo jarrerak, ez dut ulertzen. Nik uste dut azken baten, 50 pertsonaiek lortu zuten nahi zutena, jaleoa, istiluak, eta gero, olako komentariok eta hemengo fasistak eta lokak hori ere onartezina iruditzen zait. Orduan nik uste desmadrao egiten dela, lortzen dutela provokazio horrena, eta are gehiago, gure barnean istiluak. Nik hori ez dut ulertzen. Beraz, nik uste hobe izango zala, kasu hauetan, utzi, han egon eta kitxo, baina bigarrenera ere. Eta etxiren egon beharko. Legalidadean kontrako gauza badala, ez? Memoria historika dolakoak legea, ez dut esaten gure memoria partikularra edo. Legearen kontrako egon beharko ziren olako plantamendu politikoak. Ez ziren egon beharko legalidadean. Inolaz ere, ze azken baten planteatzen dutena da eskubide demokratikoen kontrako jarrerak. Eta are gehiago, nostalgia triste bategaz, eta provokaziorako noski, istiluak sortzeko ere, ez, haien existentzia den izatea, ez, justifikatzen da. Nik uste, bigarren hausnarketa honetan, ezikidu beharko zala. Kongresuari, senaduari eta Espainiako gobernuari, olakoak ilegalizatzea eta ez onartzea, olako siglak, olako jarrerak, olako ez dakizer, ez? Hau benetan, beste herrietan, impensable benetan, ez? Ze gainera, eta hirugarren hausnarketa bat, gainera, zabaltzen da, egia ez dana, ez? Badagoela, ez dakit, haunditze bat, proposamen ideologiko hienak, indarra dutela, eta barrekoak. Eta nik uste dut hori hankasartze demokratiko badala. Gurera ere batu berri zaigu, Patxi Zabaleta, egunon? Egunon, bai. Hitz egiten ari ginen, Gasteizen igande honetan gertatutakoaz, Falangeren ekitaldi hori, 19 atxilotu izan dira, eta, hasteko ari ginen aipatzen, zer nolako istiluak izan diren, Begoñak aipatu berri du, provokazio bat izan dela, pixkat ere, akaso,
Horretan ere jakinek nik uste dut iritzi batasuna egon daitekela Euskal Ordezkari ezberdinetan, ekitaldi horrek ere provokazio puntu bat duela, noski hor, zalantzan ere jar daitekena da ere, eta nolatan onartzen den, nolatan ematen den manifestazio edo elkarretaratze hori egiteko baimena, Patxi? Bai, bueno, ez da baimena, da ez debekatzea, baina berbada bere hizkuntza hori pixka bat juridikoa edo teknikoa da, baina badauka bere garrantzia, zeren eta manifestatzea eskubide bat da. Baina eskubide bat da herritarrentzat. Eta atzo Gasteizera etorri ziren herritarrak ezaltziren atzerritarrak, zeren eta etorri ziren provokatzera, ez provokatzera ere, baizikan soilik eta bakarrik provokatzera. Eta gainera, nik uste dut hori egin beharko luketela debekatu epaitegiek. Eta hortarako daude. Eta zergatik, badagoelako horren esperientzia luze bat, urte asko dira, horrelakoak etorri izan direla, Donostiara, Bilbora, Iruñera ere bai askotan, garai batean Iniestrilla zen semea izaten zen, nolabait esateko, olako ekitaldi hoietan buru agertzen zena, eta etortzen ziren autobus batean, poliziak zainduta, poliziak babestuta, eta hori da okerrena. Okerrena da, atzo, atxilotu zituzten 19 personak, 19 persona horietatikan ez dagoela, ez da bat bakarrik ere provokatzaileetakoa. Baizik eta haien aurka atera zirenetakoa. Egin du Begoñak, eta egunon Begoña, egin du gogoeta bat, esanez agian provokatzaile horien kontra agertzea, hori beraiek nahi zutena dela, eta hori dela nolabait esateko haien jokuan erortzea. Horretatik zerbait badago, zalantzarik gabe, ostara etorri ziren. Baina ezinezkoa da ez erantzutea. Horien aurka atera zirenak dira antifascistas. Fascisten kontrakoak, fascisten aurkakoak. Eta zaintzako buru ordeak atera zuen oharrean, ez da hori esaten, eta izugarrizko hankasartze bat da, bi aldeak berdin jarri izana, ertzaintzako arduradunak egin zuen bezala ere. Nik uste dut gauza asko daudela aztertu beharrekoak, baina bata da, manifestazioko eskubideak denetakoa izatekotan, bertako jendearen nolabait esateko parte hartzea azaldu edo demostratu beharra dauka. Eta hori ezean, inbasio kutsu, oldarketa kutsu nahi duzunaren kutsua du, baina debekatu egin behar da. Eta hori da demokrazia defendatzea, eta bigarrena, ezin ditezke berdindu fascistak erasotzera etortzen direnak eta erasotzera etortzen ez direnak. Zeinek onartuko luke genozidioaren kontrako manifestazio bat eskubide demokratikoa dela esanez. Eta zeinek ez du ulertzen fascismoa edo genozidioa babesten duten ekitaldiak baita deportiboak badira ere, eta beste nola nahikoak badira ere, erantzun egin behar direla, eta haiei kontra egin behar zaiela. Jakina kontra egin behar zaiela, eta kontra egiten dietenak dira, fascisten aurkakoak, eta hoiek dira. Atzo atxilotuta gertatu ziren 19 hoiek, jakina, ertzaintzak esango du, baina ertzaintzaren kontra ari zirelako. Baina ertzaintzaren kontra ari ziren, ertzaintza egiten ari zelako, seguru aski oso zaila eragoztea, baina ertzaintza egiten ari zen provokatzaile batzuen defensa. Eta provokatzaile horien defensa egitearekin, zalantzarik gabe
gertatu zena. Eta ezaluke ertzaintzak berak ere eskatu beharko, ezaldioke eskatu beharko epaileari, guardian dagoen epaileari, debekatzeko horrelako jokabide bat, provokatzaileen jokabide bat, bere burua horrelako egoera batean ikusi baino lehenago. Ezagutu ditugu, Iruñean etortzen ziren, Gazteluen Parantzara, autobus batean, autobusa gelditzen zen ondoan, autobusa zegoen poliziak babestuta, autobusetik atera, provokazioak egin, berriro autobusera sartu, eta inguratzen ziren guztiei, jipoia, hori horrela izan du da, urte eta urteetan, eta uste dut aurrekari horrek kritika zorrotza behar duela, eta atzokoan provokatzaileak izan du ziren errudunak, haiena da ardura garrantzitsuena, baina hutsegite handi bat egin zuen ere, nire ustez, ertzaintzaren zuzendaritzak. Aurrera hitz egin beharra dugu, urriak 12 dagokionez, hispanitatearen egunak guztiz irakurketa ezberdinak izan dituelako alderdi politikoen artean, EH Bilduk esan du Euskal Herriak ez duela ospatzeko ezer. Gaur urriaren 12 da, eta Euskal Herritarrok ez daukagu deus ospatzeko. Gaur, Espainiako estatuak aldarrikatzen eta oroitarazten duena... Arkaitz Rodríguez EH Bilduko ekintza politikoaren idazkariak nabarmendu duenez, urriak 12 ez da elkartasunela mestizaje egun bat, herrien opresio, kolonialismo eta aukazio eguna baizik. Eta alderdi sozialistarentzat Guardia Zibila izan da eguneko protagonista. PSNeko ordezkariak Guardia Zibilaren ospakizun ekitaldietan izan dira Iruñean, Maider Etxeberria Gasteizko alkateak ere eskerrak eman dizkie gorputz militarraren parte direnei, Sansomendiko kuartelean, han izan da ere Marisol Garmendia, Espainiar gobernuaren ordezkaria Euskal Autonomi Erkidegoan, eta PPek guztiz bestelako lehentasuna izan du. Hego Amerikako komunitateri begira jarri da, Javier de Andrese karrera egin die Hego Amerikako herrialdetako banderak zituzten pertsonei. Hoy os recibimos, en otro tiempo fuimos nosotros los que viajamos a América. Nos sentimos próximos porque nos podemos comunicar, porque conocemos y tenemos una historia común. Y eso es lo que nos hace hermanos. Eta azkenik, UPNrentzat lehentasuna Borboi familia gurtza izan da. Madrilen izan da Cristina Ibarrola, sare sozialetan idatzi du plazerra izan dela Madrileko desfile militarraz gozatzea eta bere maiestate erregeak agurtzea. Azkeneko puntu hauetatik, baina bereziki alderdi popularrari dagokionez errepaso eginez hasi beharra dugu. Lehen aldiz egin dute halako ekitaldi bat, fokua Hego Amerikan jarrita, ez dakit, zentzu elektoraleko ospakizuntzat ardaiteke egin dutena? Begoña? Bueno, alderdi batentzako hori logikoa da, PP dozein alderdi ez. Baina, bueno, nik uste ez dela lehenengoa, ez? Espiritu patrio hori zabaltzen duten Amerika hori kontuan harturik ere etorkin asko, eta gainera hiritarra bihurtzen dira de facto zenbait estadokin akordia dutela, eta ez, hor bada poltsa bat botuetan, eta segurazki ara badira beste batzuk ere zalantzabarik. Egun honetan, edo egun horren aurrean, badira ere beste mugimendu asko, ez da, Ameriketan dinot, ez, kontra, eta azken baten hasiera edo hori hispanidad edo olako izenak eman dizkion historikoki gertatu zen konkista bateri ez. Eta horren kontra ere agertzen dira, zenbait eta milioi asko pertsonak bakarrik ikusi behar da, Ameriketan ze plantamentuk egon diren egun hauetan zenbait agotxetan ez. Hori egun nazional hori espainolentzako ez da hain zaharra, ez da sentimentu horiek ez da. Hori gaina aldatuz doa denborakin, urteekin, izen ezberdinekin ospatzen da, azken baten da behaien nazionalidaren egun berezia, ez? Eta 19. mendeko azkenengo urtetakoa da, Estado Espainolean, Frantzian ere, azkenengo urtetakoa ere, gero gora berekin, ez? Frankismo garaian ikusi genuen
oso modu diferente ospatzen zirela, ez? Frankismoan aparte lan eguna, ez dakiz ere eguna, ez dakira irabazi zuten eguna, baina egun honetan ere ospatzen zutela, ez? Behar dalako, ez? Olako sentimenduak sortzeko. Baina nik ulertzen ez dudana egun hauetan da militarren estetika hori, ez? Gogorra eruditzen zait, edo egiten zait niri, Espainiako erregeek ustea, ez dakiz zenbat dominekin eta traje horiekin, beta ikustea ere, teorikamente, hori monarkia ezberdina, ez, defendatzen duena ere, bere alaba, ez da, ere militarrez jantzita. Niri gogorra egiten zait. Badakit tradizio ezberdina daudela, Frantzian adibidez ere parada militarrekin ospatzen dela, o Italian, ez? Baina badira zenbait herrietan kontzertuekin ospatzen dela, adibidez Alemanian, adibidez Suezian, adibidez Portugalen, ez? Osea, badira diferentzia. Niri eredu ezberdin hauek esaten didate ere ze diferentzia handia dagoen, ez da, boterean edo estatuaren edo ze lotura handia dagoen frankismoarekin, estatu espainolean kasuan, eta ere militarrekin, ez? Da, bukatzeko. Ni egia da olako parada militarrak ez ezkit bat ere interesatzen, bakarrik egiten dut hori kuriosidades edo historiko kizelan ospatu dan eta olakoek, baina ez zaite logiko iruditzen, defendatzen duten edo estatu demokratiko horretan, behin eta berriro militarrak, guardia zibila eta barrekoak. Hori agertzea, ateratzea, ez da, zer gertatzen da. Ondino bildurra diote ejerzituari, Espainiako erregea agertu behar da militarrez jantzita, dominaz beteta esateko hori jefe de los ejercitos edo lako da, la konstituzioan araberan, ez? Gogoratu behar dugu konstituzioan, 8. artikulan adibidez da, la ejercito garante de la unidad española, ez? Hori ere. Osea, hori, olakoak ez kontestu hauetan ikusi behar ditugu olako parada militar hauek, ez? Baina, estetikoak etzaizkit iruditzen eta ez ditut jarraitzen, noski. Segituan jarrituko dugu honi buruz hitz egiten, baina azken ordukoei ere tarte egin beharra diogu, izan ere, Hamasek gaur bertan, goizean, hasi da ere, baitu israeldarrak askatzen, Egoi Belategi, egunon? Egunon, Pei, egunon entzule guztiak, mugimendu islamistak jada askatu ditu bizirik gelditzen ziren 20 baituak, 2 txandatan askatu dituzte, lehenik 7 eta segidan beste 13. Gurutze gorriaren bidez, egin dira itzulketak, aurretik adosutako 3 puntu ezberdinetan horietako bat, Jan Yunis hirian izan da. Goizeko ordunetan baieztatu dezakegu lehen 7 baitu horiek Israelgo armadak Gaza parean duen Reimeko basera eraman dituztela, besteak aurki utzi beharko lituzkete armada sionistaren esku. Lehen itzulketa hauen ostean, hildako 28 baituen gorpuzkiak itzuli beharko ditu Hamasek. Bada, Hamasek berak azpimarratu duenez, neurri honek Palestinara erakundeak akordioa betetzeko duen konpromisoa berresten du eta etxai sionista bere bete beharrak errespetatzera behartzeko eta hitzartutako xedapen guztiak betetzera behartzen du. Erregimen sionistak berriz, 2000 preso palestinar inguru itzuli beharko ditu, gaur-gaurko argitaratu gabe jarraitzen du askatuko dituzten presoen zerrenda. Baina, dagoeneko baieztatu du Israelek, horien artean, ez ere izango Marwan Barghouti Alfatako buruzag historiko eta palestinarrek duten aktibo politiko nagusietakoa. Bada, bien bitartean, Gaza berere ikitzeko nazioarteko konferentzia astreneko albiste izango dugu ere. Egipton burutuko den ekitaldiak nazioarteko 30 buruzagi baino gehiago bildu ditu, tartean Israelera heldu berri den Donald Trump, Pedro Sánchez eta baita Emmanuel Macron ere. Israelek ez du bileran parte hartuko Iranek bezala. Egiptoko presidente Al-Sisik Gazan nazioarteko indar bat sortzeko garrantzia nabarmendu du Nazio Batuen Erakundeko Segurtasun Kontseiluak legitimatutakoa. Halaber, Al-Sisik ziurtatu du Gazako zerrendan dagoen herri palestinarraren sufrimenduari amaiera emango diotela. Horrekin batera azpimarratu du Trumpek egindako ahalegin zintzoak bakea eta egonkortasuna lortze aldera. Asmoak asmo, Donald Trumpek esan du bererekitze lanak segituan hasiko direla. Hauek nabarmenduta egunaren nondik norakoak ere aipatuko ditugu, Itxaso Leon, egunon?
Egunon pei, egunon entzuleok, astelen honetan denetariko aurreikuspenak ditugu. Asteko igandean Gasteizen atxilotutakoen ingurukoak jarraituko ditugu. Hiri horretan geratuta osasun batzordea gaur legebiltzarrean, bestalde Lakuako osasun sailburu Alberto Martínez Osakidetzako Santa Marina ospitaleari humanizazio ziurtagiria emateko ekitaldian izango da. Estatu mailan lehen ospitalea izango delarik akreditazio hori jasotzen. Donostian berriz, Zaneko Goiaren agur gosaria egingo dute prentsaren aurrean. Eta beste kontu bat, Basque Artificial Intelligence Centerrek egindako adimen artifizialaren egoeraren bigarren diagnostikoa ezagutzera emango dute gaur goizean prentsaurrekoan. Eta Euskadiko emantzipazioaren giltzak izeneko ikerketa aurkeztuko du gazteriaren behatokiak, hori ere goizean zehar. Lan munduari dagokionez, Maderas Tellodioko enpresa batzordeak adierazpenak eskainiko ditu eta bestalde Tradisna eta 3 garraiolarien antolakundeek errepide mozketa eta hedabideen aurreko adierazpenak dituzte aurre ikusita gaurko. Arratsaldeko 6etan prentsaurrekoa egingo dute Leioako Artaza parkean sufluvialaren aurkako manifestazioa aurkezteko eta Nafarroako irakasleak Palestinarekin plataformak ere prentsaurrekoa eskainiko du grebara deitzeko. Nazioartean noski Gazatik datozen berrien atzetik ibiliko gara, besteak beste Gaza berreraikitzeko nazioarteko konferentziarekin eta kulturarloa ere bete-betea datorkigu gaurko aurre ikuspenetan, arte drama eta xuten nor naizen baneki antzezlanaren entsegura bisita du aurre ikusita naizek, Sitges ere jarraituko dugu eta Euskadi literatura sarien baitan azken 4 sarituen jakinarazpena. Hoiek dira astelen honetan aipatuko ditugun gaietako batzuk. Ederto da, guztia jakin aditzen gara, eskerrik asko itxaso. Gero arte. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepide okienez badan abarmentzeko zerbait, egoi? Balentziago, 625 errepidean Laudio parean epatutako arazo hori amaitutzat eman dutela, bertan matxura bat izan du kamioi batek, baina beste matxura baten berri eman behar, kasuetan Bizkaia 10 errepidean, zehazki 126 kilometroan eta A8 autobidearekiko parean, Rapagaren hori eta Kanterberako norantzan, bertan herri bat itxita dute uneotan eta ondoriozko autopilaketak osatzen ari dira pegi. Eguraldiaren nondik norako guztiak ikari barruzeak. Asteari ekiteko eguraldi nahiko egonkorrarekin jarraituko dugu, baina ez egonkortasun puntu bat iritsiko da egunaren bigarren zatian. Goizean, hegoaldean, lurraldaren hegoaldean, bereziki Nafarroa hegoaldean, hodei baxu batzuk agertuko dira. Hala ere hodei hauek ez dute inolako ondoriorik ekarriko, ateri eutsuko dio eta giroa lasaia izango da. Aldiz, ipar partean zerua nahiko urdin mantenduko da eta goizean eguraldi guztitsua izango da. Arratsalde partean oraindiken ere hodei batzuk geratuko dira lurraldaren barnealdean, baina bereziki ekialdean Pirinio inguruan eta bertan ez da baztertzen egunaren azken orduetan zaparrada isolaturen bat botatzea, baina probabilitate txiki izango da eta gehienean ateri utziko dio. Gainontzeko lekuetan ateri egongo da eta giro lasaia izango da eta geroz eta iparralderako geroz eta zeru garbiagoa izango da. Berriz ere goizean hego-ekialdekoa izan nagusituko da, arratsaldean ipar-ekialdekoa. Temperatura minimoek gora egingo dute, koska polita gainera, minimoak 10 eta 15 gradu bitartean errendituko dira. Maximoek aldiz koskatxoa baina behera egingo dute, Kantauriar isurialdean 21 eta 26 gradu bitartean errendituko dira, 25 gradu bitartean errendituko dira maximoak, eta ego isurialdean aldiz 22 eta 24 gradu bitartean, temperatura freskoenak edo kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz Kantauriar isurialdean barnealdean, baina bereziki Bizkaian. Informazioaren aria. Euskotrenek jakinarazten du. Durangoko jaietara mugitu Euskotrenekin. Gaueko zerbitzu bereziak autoan sarturatu gabe gozatzeko. Kontsultatu ordutegi berriak eta zerbitzu bereziak webgunean eta aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria. Goizeko 9:10 hemen jarraitzen dugu naiz irratiko informazioaren arian, gaurko honetan Patxi Zabaleta eta Begoña Errastirekin eta Begoñaren azken interbentzioan aipatzen zuen urriak 12 nola bizi izan den Madrilen bertan, Espainiar erregearekin, uniformez jantzita, baita bere
alaba zarrena ere, eta Patxi honi buruz ere zuri galdetu behar dizugu, hain zuzen, horre adirazpen esanguratsuenak edo behintzat horre pozarren izan dena, bada Kristina Ibarrola esan du, plazerra izan dela, Madrileko desfile militarraz gozatzea eta bere maiestate erregeak ere agurtzea, berorikan, eta guzti, ikusten da, maite dituztela, Borboiak, UPNeko ordezkariek. Patxi? Beti horrela jokatu izan dute UPNekoek eta oraingo presidenta ez da salbuespena. Zalantzarik gabe, betidanik izan du diren eztabaida ideologiko guztietan eskuin muturreko jarrerak hartu izan dituzte. Orain batzuk harritu egiten dira, Voxek defendatzen dituen gauza guzti horiek entzunda. Hoietako guztiak urte hauetan zehar, UPNek beti konservadurismoa defendatu izan du, hasita dibortziotik eta abortotik eta edozein eskubide zibiletik eta guztietan beti eskuin muturra defendatu izan du, eta baita ere monarkia eta guardia zibila eta ejertzitua eta inolako kritikako gaitasunik izan gabe. Beraz, oraingo presidentak egiten du lehenagokoak bezala eta Espartzak bere aurrekoak bezala egiten zuen ere. Orduan, zer esan? Ez dela inolaz ere harritzekoa, baina zalantzarik gabe, atzoko ospakizunak izugarrizko zaharkitu itxura eta kutsua eta dasta dauka, eta egia esan, 21. mendearen bigarren laurdenean sartu garen honetan, lehendabizi monarkiaren ideia sakonak berak, eskubide historikoak jarauspenez edo herentziaz eskuratzea da, eta gizakien ezberdintasuna, eta hori guzia mai gainean jartzen ditu, eta hori atzerakoia da. Bai, egia da, Frantziako Errepublikak ere bere utxuneak badituela, naiz eta errepublika izan, baina monarkia defendatzea gaur egun ez du inolako zentzu ez demokratikorik eta ez giza lege mailakorik. Hori dena esan da, UPNeko presidentarena anekdota hutsa da, ez du inolako garrantzirik eta gainera alderdi hori aspaldian ez bakarrik agintetik baizekan gizarteko eztabaida funtsezko guztietatik at eta aparte dago. Gizarteko eztabaida sozialak eta politikoak egiten diren tokietan UPNek ez du ahotsik, ez dauka ezer esatekorik eta inork ez dio entzuten eta ez da ere ezer galdetzen. Hori horrela da. Hori esanik, nik uste dut aipatu beharra dagoela atzo eman zen irudia, beste urteetan ematen den bezalakoa, itxura oso zarkitua duela, baldin eta ez balitz baita ere, estali edo eskutatu egin nahi izaten dituela, kritikatu behar diren gauzasko, konkista, esate baterako, Ameriketako konkista. Ameriketako konkistaren inguruan, hilberria den aita santuak, Francisco lehenak berak ere, bere eragozpenak eta bere zalantzak azaldu izan zituen eta ofizialki azaldu ere eta kritikatu izan duzuen hango jokabide hori guzia eta gainera kritika hori ez da gaurkoa, kritika hori 16. mendean, unibertsitatetan lanean ari ziren, Francisco de Vitoriak eta guzti horiek ere zalantzan jartzen zuten, eta orain ematen da, esate baterako de Andrés diputaduak egin dituen hitzak historia komuna, eta ez dakizer da, olakoak esatea, egia estaltzea edo eskutatzeko asmoak dira. Eta deskubrimentuari buruz, eta kolonen jatorria zein zen, eta hainbeste eztabaida izaten diren asunto horretan, batzuek badakizu esaten dutela Príncipe de Vianaren semea zela, eta
hori guztia alde batera utzita nik uste dut merezi duela pixka bat irri egitea, txantxa egitea, eta gogoratuko du nire ikaskidea izandako Burundiko jaun batek esaten zuena. Nireita etorri zen Europara nik usteagatik, berak Iruñan ikasten zuen, baina Burundi arra zen, Kaihiro desire, eta esaten zuen, nireita etorri zen Burunditik eta deskubritu zuen Erroma, eta esaten genio, baina nola Erroma deskubritu? Eta zuek ez duzue esaten Amerika deskubritu zenutela, han zeuden ja Amerikarrak. Humorez hartuko dugu, eta humorez ere egingo dizut urrengo galdera, ze pixkat ez dakit, zu historiaz asko badakizula, horre, noski, UPN alderdi tradizionalista gisa, eta Nafarroan tradizioaren sinonimoa ere karlismoa bada. Ez dakit, pixkat ez litzateke Kristina Ibarrolarekiko edo gaur egungo UPN-erekiko kontraesankorra jutea gaur egungo Borboi familia gurtzera jakinikan hor badagola oraindikan ere Sisto Enrique de Borbon Parma? Sistinoak deitzen diren hauek? Neri galdetzen dira zu? Bai. Ez dut uste, ez dira hainbesteko zehaztasunetara iristen. Askoz ere marra lodiagoak egiten dituzte. Nik uste dut esaten dutela, abertzaleak zeren alde daude, ez daude monarkiaren alde, gu bai. Abertzaleak zer esaten dute, konkistako gora beraiek kritikatu egin behar zirela, guk ez. Eta horrelako ez dute inolako zehaztasun ideologikorik, eta ez da ere iraganeko gora bera hoiekiko loturarik. Esan beharra dago gainera, karlismoa hemen indar politiko handi bat izan duzen, eta urte asko iraun zituen, eta gauza batzuk defendatzen zituen, esate baterako komunalak eta horrela, baina baita ere defendatzen zuen antzinateko erregimena, eta zalantzarik gabe kontraesan asko daude beren ideologiaren eta jokabideen azterketa egin ezkero, baina UPN-ekoak askoz ere asialekoagoak dira horretan guztian sartzeko. Bakarri defendatzen dute, frankismoaren ondoreko jarraipena, frankismoaren aldekoa, Frankok ere begirazazu karlistei zer egin zien, karlisten buru batzuk babestu zituen, baina karlismoa bera desegin zuen osotara, baina horretara ere ez dira UPN-ekoak iristen, UPN-ekoak dira sortuak batez ere abertzaletasunaren kontra. Eta beren jarrera nabarmenenak izaten dira hoiek abertzaletasunaren kontra, eta bide nabarrean jartzen dira batzuetan euskararen kontra, eta beste batzuetan jartzen dira ideia aurrerakoi guztien kontra, eta gero beste batzuetan beren sakelak berotzen dituzte, atzaparrak sartu beharrez diren tokietan, zeren eta UPN-ekoen eta PP-koen eta korrupzioko historia da, oso ongi rufianek kalifikatu izan duen bezala, korrupzio bip eta beste orain agertzen den Koldo Garzia eta hauena da, kutrea, korrupzio kutrea, eta korrupzio bip hori da, ez 1000 aldiz, baizakan askoz ere gehiagotan, haundiagoa, Montorok lapurtu duena da, beste hauek lapurtu dutenaren aldean, 1.000.000 bat gehiago, 1.000.000 aldiz gehiago, eta orduan hori horrela da. UPN-ekoak ez dute inolako aurrekari ideologikoekin lotura ideologikorik. Bakarrik kontra jartzeko balio die momentu batean eta kitxo. Hemen utziko ditugu sistinoak, gaurkoz eta denbora diez nik uste ez dakit berriro hitz egingo duen beraietaz, baina aurrera egin beharra dugu, goizeko 9:00 eta 20 dira, zehatz mehatzune honetan, eta esango dugu, Naziometroa, Euskal Burujabetzaren barometroak 5 urte beteko ditu, horiek ala, jardunaldi antolatu du, Telesforo Montzon Elabek, helduden urriako 27an. Jardunaldi honen berri izateko ala 5 urte hauetako lana perspektiban jartzeko gurekin da Malen Dominguez, soziologa eta Telesforo Montzon fundazioko kide, egunon.
Kaixo egunon. Bueno, urte aurreneko jardunaldiak, Euskal jendartearen garapena azken 5 urteetan izenburua dauka, nolako jardunaldi izango da? Bueno, guk programa oraindik ez dugu argitaratu, oraindik azken xetasunak lotzen ari gera, eta bakarrik aurreratu dezaket, 5 urte hauek eman duten guzti hori bildu, eta datuetan oinarritu bai, baino aurrera begira herri bezala ditugun erronka, korapiloak, nolabait askatzera ez dut uste iritsiko geranik, horrek prozesu luzeago bat ekarri dezakelako, baino bai, gai horietaz eztabaida eta mahai inguruak edukiko ditugu. Izaera diferenteko pertsonekin, bai gazteekin, mundu akademikoan denbora gehiago daraman jendearekin, eta... Hor, hain zuzen, naziometroa bera izango da ardatz nagusia, ezakit pixkat, oroitaraziko zen iguke nolako neurketa den, hor tematikoa izaten da, buru jabetza ere beti izpide izaten du? Bai, hori da. Guk urtero, hasieran 2 neurketa egiten genituen urtero, baina orain pasagera urtean neurketa bakarra egitera, uda berrian egiten dugu. Uda aurretik plazaratzen ditugu emaitzak, eta gero udazkenean izaten da emaitzaien inguruko jardunaldia egiteko momentua. Bai, aurtengoaren estiloa, baina urteroko gai horretan zentratuta. Orduan, naziometroan gehien bat burujabetzari buruzko iritziak biltzen ditugu, hau da, Euskal Estatuarekiko jarrera, independentziarekiko jokoan non dagoen momentu horretan, posizioak nola kokatzen diren. Bai, orokorrean, Euskal Herria osatzen duten lurralde guztien artean, burujabetzaren bueltan dauden gaiak, esaterako. Lurralden artean, zertan sakondu daitezken harremanak. Erreferendum bidez etorkizun politikoa erabakitzeko aukera balego, herritarrek ze posizio eukiko luketen. Nahiko puzlea osatzeko pieza ugari erabiltzen ditugu, eta hortik ondorio sorta bat ateratzen dugu. Eta aipatu duzun bezala, urtero gai konkretu bat hartzen dugu. Aurtengoa izan da migrazioa eta jarrera erreakzionarioak. Ikusten genulako mundu mailan oso aktuala den gaia delako, eta bereziki politikoki jarrera arriskutsuak, edo onargarritzat jotzen den horretatik, pixka bat ateratzen diren jarrerak daudenez, ikusteko benetan politika mailan gertatzen den diskurtso bat den, edo Euskal jendarteak ere horrela pentsatzen duen. Gorakarriko dugu lehen neurketa 2020 urtean egintzela, eta abia puntuetako bat izan zen autodeterminazio erreferendum adostu eta ofizial baten kontestuan Euskal Estatuaren alde agertzen zirenak, 42,5 zirela. Ezakit, urteetan hau izan da, joera nagusia, referenduma adostu izan behar duela, ezinbestean? Bai, orokorrean, austurak edo ez adostasun horrek beti eduki du jarrera maila txikiago bat. Gatazka sortze horrek ematen digun beldurra izango da, baina bai, adostasun horrekin gure etorkizuna erabakitzeko aukera planteatzen denean, bai, Euskal Estatuaren aukerak asko egiten du gora, eta independentziarekiko posizioa ere aldatzen da konfrontazio hori planteatzen bada, edo ez bada planteatzen. Eta denboraen arabera, bi posizioek nolako gora berak izan dituzte? Esan daiteke gora eta bera egin dutela, eta neurketa bakoitzean oso bitxia izan da, guk hipotesiak egin izan ditugu, baina ez dakigu oso ondo inkesta bakoitzean pertsona sorta diferente bat elkarrizketatzen denez, hor ere fluktuazio horiek eragina izan dezakete horretan, eta baita momentu politikoan dauden gaiek nola eragiten duten gure pertzepzioan, edo gure posizio politiko horretan, agian momentu batean kontserbadoreago gaude, eta ez dugu horren beste arriskatu nahi, edo, horiek hipotesiak besterik ez dira, baina adostasun politikoa, adostasun horrekin egiteko autu horretan, bai aipatu daitekela, hasierako neurketatik gaur arte ez da apenas aldaketarik nabaritu, baina azken 2 urtetatik ona gorakada nabarmena izan da, 2023ko neurketan
52% adostasuna zegon, ea Espainiak eta Frantziak onartu behartzuten gure etorkizunari buruz erabakitzeko erreferendum hori, eta momentu honetan aurten, ia 63%koa izan da. Aldekotasunari orduan, bai urtetan zehar fluktuatu duela, baina nabarmen orain gorako posizio batean kokatzen da. Gero baita ere, lehen biziko neurketa horretan ere galdetzen zen, egoera ekonomiko hobea ala egungo politika sozial hobeak bazirela ere motivazioak horixe iragarri zen, ezakit denboraren poderioz ere ala izan da? Bai, egoera ekonomikoana, gu hasi ginen justo neurketa hau egiten pandemia osteko momentu batean, orduan egia da, desegonkortasun egoera batetik abiatzen ginela, eta esan daiteke arlo askotan hobekuntza batzuk egin direla, edo agerian gelditu direla, orain arte ontzat jotzen genitun elementu asko, ez direla espero genituenak bezain onak. Esaterako Osakidetzaren inguruan galdetu genunean, esango nuke duela 2 urteko neurketan izan zela. Hor gure osasun sistema askotan aipatzen da Espainiako estatuko autonomia erkidegokoekin alderatuta askoz hobea dela, eta azken pandemiatik gaurko urte hauetan, gelditu dela agerian, arrakala batzuk badituela, eta ez diela guk uste bezain ondo erantzuten gure ongizate maila horiei. Hain zuzen, pandemiak ere, pentsatzen dute eragina izango zuela horre galdekatuen emaitzetan? Bai, egia da, gu justo ondoren hasi ginela, orduan ez dugu aztertzeko aukeraik izan lehenago eta ondorengo posizioak nola aldatu diren. Baina nik uste denon bizitzak aldatu ditu pandemiak, eta neurketa honetan ere eragin bizia eduki du. Horre, buru jabetzaren alorren ere, esan daiteke denboraren poderioz ere mantendu den adostasun bat ere orokorra baldin bada ere, izan daiteke Euskal Herritarren gehiengoak bere etorkizun politikoa erabakitzeko nahikeria bat baduela. Bai, gainera oso modu argian buruzaren ez baina ezakit, 60 luze bat da bere etorkizun edo estatus hobe bat lortzeko alde edo egiten duena. Nik uste dut, kontestu politikoa ulertu behar dela bere osotasunean, eta orokorrean gure bizi mailako betzeko ikusten dugu erabakitzeko eskubide horrek ahalmen handiago emango digula bai herritarroi eta baita euskal erakundeei gure bizitzetan eragina duten politika publiko aurrerakoi eta ausartak martxan jartzeko. Ezakit, pixkate okurritzen zait ere denboraren poderioz, ondorioztapen esanguratxoak edo eta pixu gehiago dutenak egin daitezkela kaso. Pixkat ikusita testu inguru hori jotzen dute zuen gana, alderdi politiko, eragile, administrazio edo eta elkarte eta eragile ezberdinak? Egia esan nahi baino gutxiago. Egia da gure guk uste dugu baduela inpaktu bat, guk egiten dugun inkesta honek, Euskal Herria bere osotasunean kontuan hartzen duen inkesta bakarra delako horrela izaera honetakoa. Orduan, hori esaten dizun, gustatuko litzateke, jende gehiagok jotzea gu gana, edo gu erabiltzea referentzi bezala, dituzten kezka eta beraien argudiategiak erekitzeko momentuan, edo nahi baino gutxiago, baina nik uste gure referentzialtasuna pixkanaka lantzen goazen inean ere areagotzen jongo dela hori. Hor, baita ere, aipatzen zenu, bere izgarriare badela horre 7 lurraldeak aintzat hartzen direla, eta horri buruz ere, galdetu izan duzu, ea 7 lurralden batasun horri nola deitzen zaion, bigarren neurketan Euskal Herria terminoaz galdetu zen, jakin dugu zentzonetan nolako emaitzak izan ziren eta nolako aukera ezberdinak egon ziren megainan. Bai, egia da, ni orduan oraindik ez nengoen hemen lanean, orduan ez dut lehen pertsonan bizitzan prozesuari, baina bai, hori, oso modu ezberdinean bizi dugu Euskal Herriaren izaera hori gure posizio politikoaren arabera, egia da jende askok Euskal Herri bezala ulertzen duela
lurraldeak, beste batzuek Euskadi erabiltzen dute eta gelditzen dira EAE mailan. Bueno, nik uste dut, bai, oso pertsonala dela eta oso, ez dut esango enkajonatuta, baina bai, hildo politiko bakoitzaren arabera, pertzepzio bat daukagula eta batzuentzako nazio izaera hori oso modu ezberdinean ulertzen dela. Agian, berriki ere izaerari buruz galdetu zenuten, eta hor ondorio deigarria ere izan zen, Nafarre sentitzen denak askotan, horre Nafarroa lehenesten dutela, eta ondoren datorrela Euskal Herria. Bai, hor, kuriosoa da, Nafarroaren kasuan, sailkapen maila asko egin daitezkela, eta gaietzen zena, zuk esan dezuna da, Nafarrak diren asko, lehenengo Nafarrak dira, eta gero Euskal Herritarrak. Eta gero badago sektore bat Nafarra dena, eta Euskal Herriari buruz zer jakin nahi ez duena. Hori navarrismoaren zentzu horretan. Eta bai, esango nuke, orokorrean, bai, horretan bakarrik zentratuta ematen du egoera dramatiko bat izan daitekeela, ez? Nazio batasunari buruz hitz egiten dugunean, baina gero galdetzen dugunean Nafarroako biztanleriari gainerako lurraldeekin harremanak sakondu nahi dituen ala ez, hor bai zeharo aldatzen dela erantzuna, eta gehien gailentzen den jarrera edo arloa zertan sakondu harremanak, osasun arloko harremanak izaten da, eta baita hezkuntzakoak, eta justo hor da egunerokoan beharra handiena daukagun arlo hori, ez, medikoaren gana joan behar naiz, eta bizi naiz beran, eta agian gertuago geldituko zait Irungo ospitalea, Iruñakoa baino, eta orduan, lurraldeen arteko lotura horiek eta badakigu momentu honetan badaudela hitzarmenak eta egiten direla horrelako fluxuak edo, baino herritarren aldetik badago nahi hori, sakontze horretan. Eta Ipar Euskal Herriari dagokionez? Baita ere, bai. Ipar Euskal Herriari dagokionez ere galdetu izan dugu, eta emaitza oso antzekoak ateratzen dira, osasuna, hezkuntza, euskararen sustapenaren arloan ere jendeak nahiko posizio argia erakusten du. Bai, orokorrean 3 arlo horiek dira, eta ekonomiaren arloan ere, baina hor, bai. Bestalde, horre aipatu dugu, osasungintza, COVID-a, eta emaitzak ez ziren oso positiboak izan, gero hau eren hasi zen, Euskal Autonomia Erkidegoko hauteskunde kanpaina giroarekin, gizartearen kezka nagusitakotzat jo zen, ikerketa ezberdinen bitartez. Ezakit, gogoa baduzue, orain pixkat exekutibo berri bat, osasun ituna delako egon dela osasungintzaz berriro galdetzeko, ea hartutako neurri horiek herritarraren pertzepzioan zer egin izan duten aztertzeko? Egia esan ez dugu horretan pentsatu, baina interesgarria izan daiteke hori egitea. Egia da, guk neurketa egin genunean, justo Osakidetzan krisi sakon bat zegoen ez, gure neurketa ere ezen prentxan nahi bezain beste zabaldu, eta pentsatzen dugu lotuta egon daitekela krisi momentu horretan, guk aprobetxatu genuelako hori galdetzeko. Orduan, izan daiteke edo bai guk berriro zabaltzeko emaitza horiek, eta aldi berean jendeari berriro galdetzeko. Seguraski, espero dut, aldatu izana edo hobekuntzaren bat ekarri izana aldaketa honek. Ben gurekin batera dauzkagu, Patxi Zabaleta eta Begoña Arrastia, eta ezakit, pixkat, Nafarroa hitz egiten ari gara, ezakit, galdera laburre ingo behar dizuet, Patxi, zu esaterako inkesta honi erantzun beharko bazenioke, zer esango zenuke, lehenbizi Nafarra zarela eta gero Euskal Herritarra? Nik uste dut, bai, hori izango litzateke galdera bat, baina bestea uste dut estrategikoki, behar bada ez ideologikoki, baina bai estrategikoki. Galderan nagusia dela, ia zein beharko luken edo zein erabakitan esparrua. Erabaki esparruarena. Alegia, izan du da eztabaida historiko bat, abertzale on eta abertzale ez direnen artean, pixka bat Euskal Herri osoak, alegia,
Bizkaiak, Gipuzkoak, Arabak eta Nafarroak erabaki behar zuten Nafarroa zer izan, edo Araba zer izan, ala Nafarrok soilik erabaki behar ote genuen Nafarroa zer izan. Eta zalantzarik gabe hor dago gakoa, eta esate baterako konstituzioko xedapen iragankorra hain ezagun hori, nabarristek asmatua da, ez da abertzalek asmatua, hori nabarristek orain UPN da horri biltzen diren hoien arbasoek asmatutakoa da, Delburgok eta Espunek eta hoien gurasoak eta bat eta beste. Baina zergatik, ez zutelako nahi, Bizkaiko gehiengo batek Nafarroaren etorkizuna erabakitzea. Eta abertzaleok onartzen dugun ezkeroztik, behar bada azkeneko 30 urte hauetan gehiengo batean. Onartu dugun ezkeroztik, bai, Nafarroako erabaki esparrua onartzen dugu, askoz ere baldintza hobeak ditugu aurrera joateko. Egia esan, Nafartasuna oso naiz eta hemen kulturalki eta beste sozialki eta bizimoduari dagokionez jende oso diferente izan, Nafartasuna oso gauza sentitua da, goizuetako batek, edo funesko batek, edo kabanilasko batek, Nafarrak direla, erre askorekin gainera, onartzen eta esaten dute. Eta orduan, onartuko altzenuke Nafarroaren etorkizuna Nafar guztiek erabakitzea, hori horreri baietz erantzunezkero, askoz ere gertuago gaude, elkarrengandik, lehen esan bezala, batez ere estrategikoki begiratuta. Eta horregatikan, eta horrek bere emaitzak ere eman izan ditu, esate baterako. OTANen erreferendumean, 86ko kontu batez ari naiz, oso zaharrak era eta gauza zaharrak ere esaten ditugu. Baina 86ko erreferendumean indar ospetsu gehienak, UCD, orduan oraindik bazen, PSOE, gero CDS Suarezena, PNV bera ere bai, eta eskuineko alderdi guztiak eta ezkerreko gehienak ere, OTANen alde zeuden. Baina OTANen ezezkoak irabazi zuen Nafarroak eta diferentzia handiaz gainera. Geroztik, Nafarroa erabaki esparru bezala onartzeari ere uko egiten diote nabarrista deitutako hoiek. Orduan, galdera funtseskoak, ados nago, talde honek egiten dituzuenekin eta egiten dituzuen azterketa eta guzti horiekin, bai, hortik joan behar da. Baina estrategikoki azkenean galdera erabakigarria da ia zein den erabaki esparrua. Eta erabaki esparrua Nafarroa dela esan ezkero, abertzaleok aurrera goaz, eta hori da azkeneko 30-40 urte hauetan nabaritzen den ezberdintasun politikoaren arrazoietako bat, ez da bakarra jakina, baina arrazoietako bat hori da. Hori da nek gogo eta moduan eta bapatean esango nukeena. Eta horretaz gainera, autodeterminazioa eskubide demokratiko bezala defenditu beharra, eta Europa egiteko eta Europan bakea lortzeko duen garrantzia gogoratu beharra, eta hori guzia azpimarratzea izugarrizko ekarpen ideologiko sakona dela. Horrek ere azaltzen du, estrategikotasun horrek ere azaltzen du, gaur egungo politika agintzaren nondik norakoak ere. Begoña, zuk ere lotura handia izan duzu Nafarroarekin, ez dakit, zer esango zenuke galdera horretan? Estrategikoki oso ondo planteata dagoela, ere, patxi komentatu duenarekin bat nator. Egia da, urteetan zehar, Nafarra eskuma eta nabarrista horiek, eta azken baten ez dira nabarrista, dira espainolistak, ez?
horiek beti jorratu dute enfrentamentoaren bidea, ez? Eta beti, eta bildurrak, eta kontuz baskoa datozela, ez? Hori, mezu horiek, behin eta berriro esan da, bai politikan, bai egunkarietan, bai Nafarroko bizitza, eguneroko bizitzean, bai sortu zuen olako enfrentamentu edo barrukoa, ez? Barruen. Beraz, planteatzeakoan, hori, erabaki esparru hau, azken baten Nafarrek erabakitzen dute berea, ez da? Eta egia da, batzik esan duen bezala. Azkenengo urteetan badia eta hor daude datuak, bai, parlamentu honez, horre biok urteak eman ditugu, patxi, eta, bada diferentzia bat, eta ez dira bakarrik zenbakiak, ez, jarrera gizartean, eta beraz, navarrismopean edo navarrismoaren mozorroakin ari dienak edo izan dienak, ez, azken urteetan indar hori galtuz doaz, eta basko sakabanotado, bai, espainolak eta bestiek, eta zen osentxu horretan, nik uste oso interesante izan dela estrategikoki holan planteatzea, ez? Da, ezin dugu ahaztu ere, gero gure barruan dauden zenbait gauza, ez? Nafarroa, erreinua, 1000 urtetako historioa, eta badeko guztiek, barruen pisu hautia dute ere. Eta orduan, artifizialki planteatzea, baten kontrakoaz Bizkaitarrako Euskal Erkidegoa edo nik uste dut inteligentena da azken baten lortu edo egin, ez, entzun dugun bezala, alkartzeko lan amankomunaduak edo espazioak. Hori da, inteligentena, eta gainea denboraen poderioz ikusiko dugu, guretzako gure herrian logikoena dela kolaborazioa. Eta behin eta berriro, nabarmen utzi behar dugu, teoria horiek, justo Espainia fendatzen dutenak Nafarroko banderakin. Hordi, ona da gure herriantzako, ona da gurea gauzatzeko, takigu noiz, baina gauzatzeko nik uste dut bideak egon badaudela. Orain dela gutxi sinatu da Dominez Andreak esan duen modun, akordioa osasuna dala, Nafarroko eta holako espazio kolaboratiboak ezinbestekoa ditugu, ez. Eta ja urteetan, planteau zean organo komun de encuentro, eta holakoak, saiakera dira, baina saiakera horiek behe frutua ematen dute. Goizeko 10:00 gutxitara heltzear gaudela, esango dugu, naziometroak Euskal jendartearen garapena azken 5 urteetan izenburua duen jardunaldia antolatu duela urriak 27-rako. Malen Dominguez, mila esker goizonetan gurean izategatik. Bai. Batzuetan, egun bakar batean, bizitza oso bat igarotzen da. Informazioaren ariaren iluntzeko edizioan, egun amaitu aurretik jakin beharrekoak jasotzen ditugu. Astelehenetik ostiralera iluntzeko 8:00, informazioaren ariaren 3. edizioa. Naiz irratia. Naiz irratia. Informazioaren aria, naiz irratian. Bat orain, gorde bagenitu doan zireren. Orain maite zaitut gehiagotan, elkarri esatea normala izango dela. Hitzeman del cim del riu és sent que creix a poc la pluja. Si ens enganxa pujant contra corrent ja ens ho farem. Del plor de tantes ànimes que s'han sentit perdudes creix la llum del fons i esquerda el cel. Hitzeman momentu hau betiko oroitzea. En la nostàlgia del record i on demà hi haurà sort. Hitzeman
Goizeko 10:04 gutxi eta atzera egin beharra dugu denboran, ostirala, urriak 10, etxegabeziaren aurkako eguna izan zen, eta errealitate hau ezagutu nahi dugu, Paris 375 taldeko Oiana Barrios daukagu gurekin, egunon? Egunon. Beno, jakin nahi dugu, zer moduz dago Paris 375 taldea, egunerokotasunari nolakoa izaten ari da? Gogorra. Bueno, gero eta gogorrago, bereziki plaza kopuru zehaz bat badaukagulako jantokian, adibidez, janal egiteko, eta daramagu denbora asko plaza horiek ez direnak mugitzen, kronifikatzen ari direla, eta pertsonak ezin dute beste errekurtso batetara heldu, edo ezin dute bere egoera hobetu, eta hortaz ez dira gure jantokitik ere ateratzen, eta ondorioz ezin dugu ere jende berria eta pertsona berriak sartu ahal, ez? Ikusten ari duguna da, azkeneko urteetan egoera eta jende kopurua gero eta handiagoa dela, eta bai elkarteak egiten duguna edo administrazioak egin dezakena, gero eta malguago gelditzen dela, ez garela iristen, ez? Eta gero eta pertsona gehiago kalean edo errekurtsorik gabe, edo jantokirik gabe gelditzen ari dira. Gutxi gora bera, gaur egun, zuek Iruñan lan egiten zue, Iruñan zenbat lagun daude, etxerik gabe kalean gelditzen direnak? Bueno, berez ezin dezakegu esan, segurazki badago pertsona gehiago kalean, kale gorrian ez ditugunak ikusten. Eta ez daudenak gurekin lanean, edo Parisen, edo beste elkartetan, ez? Baina ezagutzen dugunaren arabera, eta elkarte guztiak koordinazio mahai bat daukagu, eta konpartitzen ditugu datuak, eta zenbat pertsonekin egiten dugun lan, eta momentuz kontabilizatuak ditugu 200 bat inguru. Gero baita ere, errealitatea bada ere, negua badatorrela, eta horretarako ere dispositibo ezberdinak egoten dira, eta talde ezberdinak ere, batuak bat zaudete Ola de Frio izeneko plataformaren bitartez. Ezagit, zentzu honetan, negu honetarako zer aurreikusten duzu, eta ze aldarrikapen dauzkazue? Bueno, jada badaramagu 4 urte biltzen, elkarte eta entitate desberdinak, egoera honekin lan egiten dugunak, otzaldi maila deitzen diogu, eta azkeneko 3 urteetan arazoak gero eta larriagoak dira, eta jende gehiago errekurtsorik gabe otzaldian gelditzen da, ez? Berez, administrazioaren ardura izan beharko litzateken hori, ikusten ari garena da, adibidez joan den neguan 100 bat pertsona gelditu ziren kale gorrian, eta gizarte zibila izan zen ere, etxeetan hartatu zituztenak, bajeretan, egoitzetan, eta bestelako lekuetan lotarako sikiera habilitatu genituen hainbat leku, eta alata guztiz ere ez da ere ez ginen iritsi, ez? Aurten kopurua handiagoa da, eta horregatik probestu nahi genuen ostirala, etxegabeziaren egun mundiala zena, pixka bat publiko egiteko egoera berriz ere, salaketzeko egoera larrian daudela pertsona guzti horiek, eta zerbait egin beharko genuela gizarte bezala, eta ardura zibila bezala. Eta eskatzen ari duguna bereziki da, baldintza duin batzuk ematea pertsona guztioi bereziki, temperaturak jeisten direlarik, kale gorrian egotea, gero eta arazo gehiago ekartzen dituelako, eta gaixotasunak, eta inkluso ere dramaren bat gertatu daitekela. Gero baita ere, zailtasun horietaz gain ere, zailago ere bilakatu daiteke egoera, noski, etxegaben aurkako arkitektura badagoelako ere, bai? Bai, berez ez da, gabezi bat bezala ikusten dugu administrazioan, oraindik uste dugu ez dagoela prestatua edo ez daukatela errekurtso nahikorik honi aurre egiteko, eta beti gelditu egin dela gai hau oso alboratuta, inklusio esklusioa edo pobreziaren kontuak, baino oraindik eta abandonatuago.
eta pero ere zailtasun asko ditugu, perfil oso ezberdinak dira, neurriai desberdinak eta baldintza desberdinak egon beharko lirateke perfil guzti horiek ondo hartatzeko, adibidez, etorkin gazteak, magrebiarrak eta argelinoak kopuru handi batean daude, baina gizonezkoenak ere kopuru handi batean daude, pizka bat adina helduagoak direnak, eta joan den urtetik ona ere, guretzat ere oso sensiblea den kopuru eta perfil badaukagu direla familiak ume txikiekin. Eta horiek ere beste behar batzuk dituzte. Eta oraindik oso motz gaude guzti hori aurre egiteko, ez dago administrazioa ez dago prestatuta eta guk naiz eta aldugun guztia egin ere ez gara iristen. Gero baita ere, horra aipatu duzu, egoera sensible, baina are sensibleagoa ere izaten da, kaso etxegabe hau adingabea bada, ez dakite halako kasurik ere bada, Iruña bueltan? Badaude familia batzuk aurrekin daudenak kale gorrian, eta badaude ere emakumeak bakarrik daudela bere umeekin kale gorrian. Duela hilabete bat inguru, eman genuen prentza aurreko bat, pixka bat gai honi ere garrantzia eta salaketa publikoan gehiago txertatzeko, eta momentu horretan 20 familia genituen kale gorrian. Xetasun guzti hauekin gelditzen gera, Oiana Barrios, Paris 375 taldeko kidea, mila esker gurean izategatik. Mila esker zuei. Aipatuko dugu, errealitate hau ere, aipatu digu, Barriosek alboratua gelditzen dela, baina bereziki akaso hitzgako eta kezgarria izan daitekena bada ere, egoerak kronifikatuz doazela. Begoña? Nik uste dut hori dela ideia nagusiena. Jakin badakigu, baina badagoela arazo garrantzitsua gure gizartean, baina kronifikazioa eta emakume zifrak, bajoago izan dira historikoki, baina orain gora doaz. Eta nik uste kontuan hartzeko, eta familiak, nik uste dut hori beste datu garrantzitsua dela, da horri egin behar zaio aurre. Bestela, ingo dira gizarte ezberdinak eta oso sakabanatu da, nik uste dut hori ez da launa, inonan ere, eta gizarte demokratika, gizarte justu baten olakoak ezin direla gertatu. Patxi? Lekukotasun oso garrantzitsua eta neurri batean zerraragarria ere ematen du Paris 375 taldeak eta bere izenean mintzatu denak ere. Eta egia esan, gaur egun gure hirietan ere aurkitzen dugu beste garai batzuetan, beste toki batzuetakoa zirudien kaleko eta bizietxerik gabeko estalperik gabeko personen adibide eta argazki hori, ez da. Oso gogorra da eta oso zaila da horreri aterapide sakonak edo funtsezkoak ematea, baldin eta ez badago helduleku ekonomiko handirik, eta hori Europa osoko kontua da, ez da hemengoa bakarrik, ez da Euskal Herrikoa, Paris 375 Iruñeko eta Iruñerriko kontua da, baina ez da hemengoa bakarrik, eta orokorra. Eta orokortasun horrek zerikusia du atzerritik etortzen diren pertsonekin, baina ez da soilik atzerritarren gorabehera, baizik eta kronifikazioaren fenomenoak adierazten duen bezala, bertako, nolabait esan gizarteko sareetatik kanpoan gelditu diren personen presentzia oso nabarmena eta oso nolabait esateko samina ere erakusten du. Eta aintzat hartzekoak dira horrelako mugimenduak eta aldi berean erakunde politikoei eta erakunde
sozialei ere eskatu behar zaie naita nahiez hortan esku hartzea. Gure hirietan oso ez kilometro baizikan metro gutxiren aldean, metro gutxiren distantzian daude ospetsu eta aberatzen egoitza gero eta dotoreagoak eta babesik edo estalperik ez duten personen egoerak. Benetan zirraragarria eta benetan aintzat hartzekoa. Eta gero, beste ikuspegi batetik, elikagaien bankuak eta horiek guztiak bizi dituzten problematikak eta hori guztia ikusten baldin badugu eta gehitzen baldin baditugu eta ikusten badugu gizartean zenbat eta arainoko porzentaiak diren eta bat eta beste, oraindikan zirrara eta gehiago eragiten digute eta hitz hori bateratzen zait behin eta berriro hori delako sentimentuaren adierazpena, baina horrela da. Gaurkoz hitz hoiekin amaituko dugu gaurkoa. Patxi Zabaleta eta Begoña Errazti, mila esker gurean izategatik. Bai, ongi izan. Ongi izan, agur, Begoña, agur. Larunbat eta igande goizetan, gure musikaren garaia da. Euskal klasikoak naiz irratian. Sara Iriarteren konpainian goizeko 6etan hasi. Eta 2 orduz, Euskal klasikorik onenak. Naiz irratian, Euskal klasikoak. Euskal klasikoak. Kaixo naizale, kaixo regezale, berriro gaixotzen hasteko prest? Reggae Fever irratsaioaren denboraldi berria bueltan dugu. Azkeneko 15 urteetan bezala, 60. hamarkadako Jamaikar erritmoak landuko ditugu aurtengoan ere. Ordukoak eta gaur egunekoak. Euskal taldeak agenda ere topatuko duzu gurera hurbiltzen zarenean. Zita berria ostegun gauerditan izango da. Eta ez ahaztu, reggae sukarra ona da. Don't you try to stop them, you don't know what it means. The reggae fever is good, the reggae fever. Kirolak poza ekarri ohi du maiz. Baina gaztitik ere badu. Kirolarian denak hartzen ditugu egunero. Astelenetik ostiralera, arratsaldeko 3:00 aurrera, Jon Garateren eskutik, Kirolaria. Naiz irratia. Goizeko 10 dira. Gasteizen izandako istiluengatik atxilotutako 19 pertsonak aske gelditu dira igandetik astelehenerako gauean. Itxaso Leon, egunon?
Pele egunon entzuleok, hala da, segurtasun saileko iturriek jakitera eman dutenez, atxilotuetako bat adingabea zen eta igandean bertan utzi zuten aske atxilotu eta gutxira. Ondoren etorri dira besteak. Atxilotuei desordena publikoko delitu bat leporatzen zieten eta epailaren aurrean agertu beharko dute zitazioa jasotzen dutenean. Izan ere gogoratuko dugu Falange Espainolak Gasteizen ospatu duela hispanitatearen eguna, duela 89 urteko diktadura sustengatzen dutenen aurkako istiluetan 19 atxilotu horiek izan ziren atzo. Espainiar estatuaren batasuna ez dela saltzen, ez da negoziatzen aldarrikatuz Falangek Gasteiz hartu zuen eta heldu berritan bizilagunekin lehen tentsioneak izan ziren eta ertzaintzak talde fasistaren aurka protestan joan zirenen aurka kargatu zuen. Eta gogora ekarriko dugu ere gaur goizeko beste aipagaietako bat, Hamas astelehen honetako goizean bertan hasi dela baitu israeldarrak askatzen. Mugimendu islamistak jada askatu ditu bizirik gelditzen ziren 20 baituak eta 2 txandatan askatu dituzte. Lehenik 7 eta segidan beste 13. Gurutze Gorriaren bidez egingo dira itzulketak aurretik adostutako 3 puntu ezberdinetan. Hoietako bat Jan Yunis hirian izan da. Goizeko ordu honetan baieztatu dezakegu lehen 7 baitu horiek Israelgo armadak Gaza parean duen base batera eraman zituztela. Besteak aurki utzi beharko lituzke armada sionistaren esku Gurutze Gorriak. Lehen itzulketa hauen ostean hildako 28 baituen gorpuzkiak itzuli beharko ditu Hamasek eta azpimarratu duenez, neurri honek Palestinar erakundeak akordioa betetzeko duen konpromisoa berresten du eta etsai sionista bere betebeharrak errespetatzera behartzeko eta hitzartutako xedapen guztiak betetzera behartzen du. Hala esan du. Erregimen sionistak berriz 2000 preso palestinar inguru itzuli beharko ditu, gaurkoz argitaratu gabe jarraitzen du askatuko dituzten presoen zerrendak, baina dagoeneko baieztatu du Israelek hoien artean ez dela izango Marwan Barghouti Al-Fatako buruzagi historiko eta palestinarrek duten aktibo politiko nagusietakoa. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Informazio praktikoari dagokionez, ez dugu bestelako aipamenik errepideetan, bakarrik esatea amaitu egin direla ohiko autopilaketak Bizkaialdean, Bilbo Barakaldo Leioa eta Galdakao inguruan, eta bestalde eguraldiaren informazioa Iker Ibarluzeak ekarriko digu. Asteari ekiteko eguraldi nahiko egonkorrarekin jarraituko dugu, baina ez egonkortasun puntu bat iritsiko da egunaren bigarren zatian. Goizean, hegoaldean, lurraldearen hegoaldean, bereziki Nafarroa hegoaldean, hodei baxu batzuk agertuko dira. Hala ere hodei hauek ez dute inolako ondoriorik ekarriko, ateri eutxuko dio eta giroa lasaia izango da. Aldiz, ipar partean, zerua nahiko urdin mantenduko da eta goizean eguraldi guzkitsua izango da. Arratsalde partean, oraineken ere hodei batzuk geratuko dira lurraldearen barnealdean, baina bereziki ekialdean Pirinio inguruan, eta bertan ez da baztertzen eguraren azken orduetan zaparrada isolaturen bat botatzea, baina probabilitatea txikia izango da eta gehienean ateri eutxiko dio. Gainantzeko lekuetan ateri egongo da eta giro lasaia izango da eta geroz eta iparralderago, geroz eta zeru garbiagoa izango da. Berriz ere goizean hego-ekialdekoa izan nagusituko da, arratsaldean ipar-ekialdekoa. Temperatura minimoek gora egingo dute, koska polita gainera, minimoak 10 eta 15 gradu bitartean errendituko dira. Maximoek aldiz koskatxoa baina behera egingo dute, Kantauriar isurialdean 21 eta 26 gradu bitartean errendituko dira, 25 gradu bitartean errendituko dira maximoak, eta hego isurialdean aldiz 22 eta 24 gradu bitartean, temperatura freskoenak edo kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz Kantauriar isurialdean barnealdean, baina bereziki Bizkaian. Guzti hauekin alditzen era, eskarrik asko itxaso. Bai, gero arte Pili. Eta gure partetik besterik ez, joan aurretik, beti bezala agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak, egunon. Egunon, Pili. No, asteko eta zorionak. Hori da, egunon eta zorionak, Pili. Zorionak, bai, zorionak. Eta hori zergaitik galdu nago, barkatu. Urriaren 13 delako trajez jantzteko munduko eguna. Gaur ez dut trajeak harri. Ara. Pentsatzen nuen, gure lankide Joarri galdetzekotan egon naiz. Aizu, Joar, ze nola etorri da gaur, Peli? Bueno, baina zuk urtean egun asko topatzen dituzu Peli trajea jantzteko eguna ospatzeko, beraz? Albezain beste. Hori da, gaurkoa da, beste bat gehiago, besterik gabe, zuretzat egun normal bat. Ala izan bedi. Urrengoa izango da kuadrillako baten ezkontzan. Urri bukaerarako, hori da. Dotore. Oso, mila esker, orain bai, harrapatzen dute, zorien horiek, eskerrik asko, eta jakin edut, ea nolako saioa izango zuen gaurkoan.
Tira, Lander Kornago sukaldaria etorriko da eta gastronomika jardunaldietaz ariko da gurekin. Bestalde, desazkunde turistikoaren aldeko topaketak izango ditugu izpide, bizilagunekin elkarteko Amaia Ulat eta Eiar Egaina etorriko dira horretaz hitz egitera. Astelenero bezala puri-purian tartea egingo dugu, telesail eta pelikulak gomendatzeko, agian gaur aipamen berezi batekin Diane Keaton aktoreari, badakizu asteburu honetan zendu dela eta horrelako kontutxoak izango ditugu. Oso, no? Guztioi hoietaz adiadi izango era. Oso, ondo. Eskerrik asko, Apili. Eskerrik asko, Inigo eta Goiuri. Gure partetik besterik ez, bihar bueltan izango era. Ondo izan, aio. Naiz irratia.